agertu da ea Errusiak akatu duen. Ez. Ba ez baztertu igual, Ukrainen, hau dena espekulazioa da, Baina, Estatu Batuetan izan da, Baina Ukraina ingurua, ekialdeko Europan orokorrean horrelako, ajuste de cuentas, edo esaten dienak gertatzen dira, eta holakoak ematen, ez dakit, agian pertsona txoro batzan, eta horrelakoak ikusitu gola baita ere. Baina ez baztertu zerbait gehiago egotea, eta ez baztertu ez ere, hori Ukrainarren aldetik etortzea, duela 2 aste ere ezakit ikusi duzuen, hil zutela Ukrainako mendebaldean bizi zen politikari ultranazionalista bat, garaian Euromaidaneko protesta violentoak sustatu zituena, eta bar, eta akatu zuten tiro, ze bere etxetik ateratzen ari zenean, hasiera batean Errusiako zerbitzu sekretuei egotzi zioten hilketa, eta horrekariak badaude hori izan zitekela zehazteko, baina azkenean izan zen, gizon Ukrainar bat, Ukraina zalea, eta gizon hori akatu zuena bere semea, frontean hiltzerako bere seme gaztea, junbara izan zuen, eta haserre zegoela gerrarekin eta bar, horrelakoak ematen direla. Bai, izan daiteke, ezagik, baina justu izan da, 2 egunetan gertatu direla gertakari oso antzekoak biak Estatu Batuetan, eta isasarean... kontua, Estatu Batuetan. Bai, eta isasarean 2 bideoak esplizituki agertzen dira, orduan ez dakit. Dago, bestearena ere grabatuta dago? Bai, nik ikusi dut orduan, bai. Mexikar influencer bat ere hil zuten duela pare bat hilabete, ez dakit ikusten duten, zuzeneko bat egiten, eta 3 tiro ematen. Gezurra da. Gezurra, eske, bazirudien, baina hoi egon zen asko mugitzen. Pilat mugitu zen, baina hortik aste batzuetara neska agertu zen barkamena eskatzen, gezurra zela, bai. Baina nahi egin zuen pertsona horrek? Ez dakit, uste dut bai, baina ez dakit. Bisitek eta laikek merezi dute. Bueno. Antza denez, bai. 7 eta 56 erlojuan, Iker Gurrutxaga gaur ez dago gurekin, baina etortzen ez denean beti grabaketa batu zen digu, eta horrekin joango gara. Eta gu astelenean ikusiko dugu elkar. Astelenean Ikerren abestiaren inguruan hitz egin behar dugu. Idatzi nuen atzo, astelenean egiteko gauza bezala. Osongi. Astelenean arte. Aio. Venga, erorte. Egunon guztioi, egunon entzule, zer modu zaudete? Bueno, ni hemen, badago gaurkoan ere martxan, naiz eta zuekin egonez, badakizue, tarteka, goizez, kirola egiteko auto egin dudalako aurten. Aizue, gaur, gauean protagonista Nil taldea izango da gurean, Nil taldekoak pasako dira musikariatik, beren 3. lana aurkezteko Etxea izenekoa kaleratu berri dute, atzo kaleratu, eta, gaur izango dira gurekin taldekideak disko hori aurkezteko. Kantua aukeratu dut, disko izten duen kantua zuei ekartzeko. Zergatik, gordina delako, eta nik uste dut, egon diren estudioaren errepresentazio ere badelako. La Casa Muradan izan dira, Tarragonan, euskal talde bate baino gehiago hautatu izan du toki hura, toki magiko xamarra badelako. Eta, toki magiko horretan dagoen pianoa eta Sara Alonsoren ahotsa, baino ez ditu abesti honek, beraz, horregatik ekarri nahi izan dut, ea, gustoko duzuen, eta, bihar segiko dugu. Bihar, atzorako gordetan nuen kantua ez dudalako azten, Atzorako gordetan nuen kantua ekarren nahi dudalako haren inguruan eztabaidatxo bat izateko. Egun hon izan denok, aio! Dakigu zer dugun galtzen dugun arte abia puntu sufritu pero keri gutxi
bada gehiegi izan da behar bada. Informazioaren aria naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 6ak dira, ongi etorri naiz irratira. Nafarroak estatu indarkeriaren beste 6 biktima aitortu ditu, dagoeneko 84 lagunek aitortza jaso dutelarik. Iraia Kamra, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleak, besteak beste Jose Lakaie egin egunkariko argazkilari izandakoak aitortza jaso du. Kristo Rei taldeko gerrillarien tortura eta bere tabernaren aurkako erasoen biktima izan zen. Halaber, Odon Ulibarrenaren eskaera aintzat hartu dute, bitan torturatu zuten 80. hamarkadan. Egiari Zor Fundaziotik eta Nafarroko torturatuen saretik aitortza berriak aurrera pausotzat jo dituzte. Ainara Gorostiaga. Egiaren garaia da dinamikatik, aitortza hauek Nafarroan bizikidetza esparru bat eraikitzeko bidean aurrera pausoak direla uste dugu. Memoria inklusibo batekin konprometituko dena eta motivazio politikoko indarkeriaren testu inguruan gertatutako guztia salbuespenik gabe ezagutzea bideratuko duena. Endika Alonso Iruñeko zinegotzia eta Francisco Javier Raskin Arbizuko alkatea ikertuko ditu Auzitegi Nazionalak azken atortxu rokeko ekimen banatan parte hartzegatik. UPNek jarri zuen bien aurkako salak eta terrorismo goratzea eta biktimak humilatzea leporatuta. Die Abstimmung. The vote is closed. Carried. Europako Parlamentuak ez du genozidio hitza erabili nahi Palestinako sarraskia definitzeko. Gazari buruz onartutako erresoluzioak Europar Batasunak Israelekin duen merkatu itunaren zati bat bertan bera uztea onartu du, baina Europako Alderdi Popularreko parlamentariek onarturiko dokumentua apaldu egin dute. Eta Dohan berriz zainbat herrialde arabiarrek Katarrek har dezakeen edozein erantzun babestuko dutela berretsi dute. Israelek Hamaseko talde negoziatzailea erasotu ostean, atzo ehortzketa eguna izan zen Katarreko hiriburuan. I was meeting one of the hostages' family that morning, the morning of the attack. Carrying a message that the families, they are counting on this mediation. They have no other hope for that. Katarreko lehen ministroak baituentzako egon daiteken edozein esperantza alertu izan egotzi dio Benjamin Netanyahu lehen ministro israeldarrari. Eta euriak, tentsioak ala banaketa politikoak markatutako diada egunean, milaka lagunek bat egin dute Kataluniako 4 hiritan aldi berean burututako manifestazioekin. Egiari Zor aurtengo diadak banaketa politikoak mugimendu independentistan izan duen eraginaren isla argia izan da. Alderdi bakoitza bere aldetik lehentasun ezberdinekin eta gaur-gaurkoz subiranotasuna handitzeko proposamen eta bide horri ezberdinekin. Eta banaketa hori ere ikusi ahal izan da arlo sozialean, Xavier Antich Hominum Cultural. Des d'Òmnium continuem sense relacionar-nos i Òmnium ens sentim hereus d'una llarguíssima tradició que és la del catalanisme democràtic, que aspira a una Catalunya oberta, una Catalunya integradora, una Catalunya basada en els principis democràtics internacionals. Mobilizazio baten ondorioak ere nabarmenduko ditugu. Izan ere, blokeatu dezagun dena protesta dinamikaren baitan, Ipar Euskal Herrian atxilotutako 6 lagunetatik 2 epailaren aurrera eraman dituzte eta 6. adin txikikoa denez, prozedura propioaren zain gelditu da. Kirol kontuetan berriz, FIFAk baimena mandio atletiki, Aimeric Laporte inskribatzeko Bilboko klubak iragarri duenez. Atletizales, muy contento de estar con vosotros. Hoy es un grandísimo día para mí. Una temporada muy ilusionante, con muchos partidos por delante. Y nada, con ganas de poder pisar Samamés. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Ez, errepideak lase daude oraingoz. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Berruzeak. Sosegatu ezinek jarraituko du eguraldiak ostiral honetan ere. Goizean hodei asko izango da lurralde osoa, baina bereziki Kantauriar isurialdean. Bertan gainera euri txiki pixka bat ere izango da, bereziki mendi inguruetan. Ego isurialdean goizean goiz hodeiak ugariak izanagatik, goizean zehar ostarteak nagusituko dira eta bertan giroa atsegina izango da. Arratsaldeko lehen orduetan Kantauriar isurialdean ere eguraldi lasaia nagusituko da, ateri egongo da eta ostarteak nagusituko dira. Gauean ordea berriz ere hodeiak ugarituko dira, zerua estaliko da eta euri pixka bat ere izango da. Ego isurialdean arratsalde guztian zehar ere giro lasaiak jarraipena izango du. Haizeak aldakorantzean joko dugu izan, arratsaldean ipar-mendebalderarekin eta bizitu egingo da,
Temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 13 eta 17 gradu bitartean joko dute goia. Maximoek aldiz, behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 21 gradu bitartean errendituko dira, eta Hego Isurian 21 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz, Erriberan. Jarraizpurua teknikan, irailak 12 dugu gaurkoa, ostirala, eta zuzenketa ere egingo dugu, goizeko 8 eta 5 dira, ez goizeko 6. Ondo segi, egunon. Informazioaren aria. Estatuaren beste 6 biktima gehiago aitortu ditu Nafarroak, dagoeneko 84 lagunek aitortza jaso dutelarik. Aitortza jaso duten pertsonetako bat, Jose Lakalle, egin egunkariko argazkilaria izandakoa da. Kristo Rei taldeko gerrillarien tortura eta bere tabernaren aurkako erasoen biktima izan zen, eta baita ere errekonozimendua jaso du Odon Ulibarrenak ere. Bitan torturatu zuten 80. hamarkadan, Egiarizor Fundaziotik eta Nafarrako torturatuen saretik bizikidetza esparru bat eraikitzeko aurrera pausuak direla azaldu dute. Oñatzaizpuru. Bizikidetza esparru hori memoria inklusibo batekin konprometitu beharko dela aitortu dute eta motivazio politikoko indarkeraren testuinguruan gertaturiko guztia salbuespenik gabe ezagutzea albidetu behar dela. Egiarizor Fundaziotik eta Nafarroko torturatuen saretik aitortza berriak aurrera pausutzat jo dituzte. Ainara Gorostiaga. Egiaren garaia da dinamikatik aitortza hauek Nafarroan bizikidetza esparru bat eraikitzeko bidean aurrera pausuak direla uste dugu. Memoria inklusibo batekin konprometituko dena eta motivazio politikoko indarkeriaren testu inguruan gertatutako guztia salbuespenik gabe ezagutzea albideratuko duena. Aitortu dituztena, Jose Luis Terezo Konde da bat, Espainiako Polizia Nazionala 2 aldiz torturatua 70 eta 73an. Jose Lakalle Uartere aitortu dute 1978an Guerrilleros de Cristo Rey taldea bere tabernan egindako eraso baten biktima izan zen. Hori gutxiez eta urtebetera 79an lehergailu bat jarri zioten bere tabernan eta 81an Guardia Zibilak torturatu zuen. 83an berriz Espainiako Polizia Nazionala torturatu zuen Txaro Etxetxipia Senosiain. Odon Ulibarrena Iroz Espainiako Polizia Nazionala 2 aldiz torturatu zuen, 84 eta 85an, eta azkenik Javier Casado Gurutxari Espainiako Polizia Nazionalaren eraso jasan zuen 80an. Gorostiagak tortura jasan dutene aitortzak eskatzera animatu die, 2027 arte epeak aurkezteko atea zabali baita. Nafarroan estatuaren aldetik bortxa politikoa jasan duten beste 6 pertsona ofizialki giza eskubideen urraketen biktima modura aitortuak izan dira. Egiaren garaia da dinamikatik, aitortza hauek Nafarroan bizikidetza esparru bat eraikitzeko bidean aurrera pausuak direla uste dugu. Memoria inklusibo batekin konprometituko dena eta motivazio politikoko indarkeriaren testu inguruan gertatutako guztia salbuespenik gabe ezagutzea albideratuko duena. Honela azpimarratu nahi dugu aitortza eta erreparazio batzordeak aitortutako kasuek berriro erakusten dutela Nafarroako indarkeria politikoaren errealitateari erantzunkizunez heldu behar diotela botere publikoek. Azkenik, Nafarroan estatuaren indarkeria politikoa jasan duten pertsona guztiak animatu nahi ditugu aitortza eskaerak aurkeztera. Azken 6 ebazpen hauekin 84 dira orain arte aitorturiko kasuak. Eta Europar Batasuneko Justizia Auzitegiak berretsi du Marisol Iparragirre ezin dela bitan epaitu delitu berdinagatik. Iparragirrek zigorra Frantziar estatuan bete zuen eta Espainiako Auzitegi Gorenak berriro epaitu zuen. Kasua 2019ko irailean hasi zen, Euskal presoa Espainiako agintarien esku utzi zutenean euroagindu bidez eta hainbat ekintza leporatu zizkiotenean tartean etak Oviedon burututako atentatu bat. Espainiako araudiak ez du zigorrak batzeko aukerarik ematen eta honen bestez akusatuak gutxienez 50 urte bete beharko lituzke guztira, baina Auzitegi Nazionalaren ustetan Espainiako estatuan irekitako kausa penalak Frantziako epaien ekintza berberen ingurukoak dira. Eta arlo judizialetik ere esango dugu, Endik Alonso Iruñeko zinegotzia eta Francisco Javier Raskin Arbizuko alkatea ikertuko dituela Auzitegi Nazionalak azken atortxurrokeko ekimen banatan parte hartzegatik. Upenek jarri duen bien aurkako salaketan terrorismoa goratzea eta biktimak humilatzea leporatu diete.
Alonso gaur ekitalian parte hartu zuen, denak etxean izan arte gora gu eta gutarrak gora tortxua dirazi zuen orain zinegotzi den, baina jaialdiaren sorreran parte hartu zuen irundarrak. Kristina Ibarrola UPNren bozera mailaren iritziz horietako presoen aldeko mezu esplizitu baten baliokidea da. Alderdiak ohar baten bidez jakinarazi duenez salaketa tramitera onartu dute eta Guardia Zibilak salatutako gertakarei buruzko txosten bat egitea erabaki du epaileak. Halaber EITBri eskatu dio amaierako ekitaldiako irudiak aztertzeko, era berean Ibarrolak Alonsoren berehalako dimisioa eskatu du. Bestetik Francisco Javier Razkin Arbizuko alkatea ere salatu dute 2021 batean zenduzen eta herrikidea zuen Fran Baldari egindako omenaldian parte hartzagatik. Kasu horretan jaialdia berak ere oroitu zuen Arbizuarra atortxuren sorreran parte hartu zuela gogora ekarriz. Informazioaren aria. Europako Parlamentuak ez du genozidio hitza erabili nahi Palestinako sarraskia definitzeko. Gazari buruz onartutako erresoluzioak Europar Batasunak Israelekin duen merkatu itunaren zati bat bertan bera uztea onartzen du, baina Europako Alderdi Popularreko parlamentariek onartutako dokumentua apaldu dute. 305 boto alde, 151 kontra, 122 abstentziorekin egin du aurrera testuak. Abstimmung. The vote is closed. Carried. Gazako genozidioa espreski jaso gabe zeharkako aipamena egiten dio nazioarteko justizia auzitegi nagusian zabalik den auziari erreferentzia eginez. Azkenean talde popularreko gehienek babestu dute modu horretan. Juridikoki ez da loteslea testua. Mozioan Gazako hondamendi humanitarioarekiko kezka agertzen da, gosetea eragin duen Israelen blokeo gaitzetsi du eta bi estatuen aitortzaren alde egiten da gatazkaren aterabide moduan. Modu berean Hamasek dituen baituak askatzeko eskaera egin du eta urriaren 7 izan ziren eraso gaitetsi. Gazan, 70 lagunetik gora hil ditu Israelek azken orduetan, zerrendako biztanlek ez duten ora joan eta horregatik ezin izan dute hiria utzi, hau usteko agindua egon arren, armadaren kalkuluen arabera 400.000 lagunek egin dute ies gaur arte eta beraz 800.000 lagun gelditzen dira zerrendako hiri honetan. Eta hain zuzen, aipatuko dugu, baita ere, Dohan berriz, hainbat herrialde arabiarrek Katarrek har dezaken edozein erantzun babestuko dutela berretsi dute, Israelek Hamaseko talde negoziatzailea erasotu ostean, atzo ehortzketa eguna izan zen Katarreko hiriburuan. I was meeting one of the hostages' family that morning, the morning of the attack. Carrying a message that the families, they are counting on this mediation. They have no other hope for that. Katarreko lehen ministroak bahituentzako egon daiteken euzen esperantza alertu izan egotzi dio Benjamin Netanyahu lehen ministro israeldarrari. He needs to be brought to justice. He is the one who's wanted to the ICC. That's number one. So I think that someone like him trying to lecture the world about the law. CNN telebista kateari eskainetako elkarrizketan Netanyahu justiziaren aurrera eraman behar dela berretsi du Abdullah Ram lehen ministroak. Eta Sumud flotilla Gazarantz irtetear dago, portu ezberdinetatik irten diren espedizio ezberdinak Tunezen elkartu direlarik. Han izan dira Mandela, Nelson Mandelaren biloba eta Francesca Albanese nazio batuen erakundeak lurralde palestinarretarako duen errelatorea. They supported our cause until we attained our freedom. And this is why it was important upon his release in 1995 and respectively in 1997 on his visit to Gaza. He made a commitment to the Palestinian people by saying our freedom is incomplete without the freedom of the Palestinians. Nelson Mandelaren biloba gogora ekarri du Gazak Hego Afrikako lider politikoaren kausa babestu zutela eta honek erantzun ziela askatasuna etzela osoki lortuko Gaza askatu arte. It's not just Israel. It's a system. The system that protects Israel. It's us. Francesca Albanesek salatu du zibilak joan behar direla Gazako setioa ustera, sistemaren indarrak joan beharrean. Gudari moral gisa definitu du Sumud flotillako eskifaiak. And Sam Davis breaking the siege already many months ago. And in the absence of any action and while empty words of rhetoric flow from here to there, Tunisiatik euren egoeraren berri eman dio naiz irratiari ere Sumud ontzidiko euskal ekintzailetako batek Tunisian izan diren protestetaz hitz egiten du edota euren helburuen artean Gazan ezarri den blokeo informatibo apurtza ere egongo dela. Erasoen ondoren ere Tunisiako herria kalera atera zen atzo. Palestinaren askatasunaren alde eta Global Sumud ontzidia babesteko.
Gaur ere, gu buru belarri ari gara lanean. Gazara ateratzeko alik eta azkarren, ontziak behar bezala prestatzen. Bitartean, sionismoak bere planarekin jarraitzen du. Azken soluzioa, Gazan odolez eta zuz aplikatzen mundu osoko gobernuen konplizidadarekin. Eraginkortasuniari gabeko adierazpen politiko hutsalen artean ere. Aldiz, munduko herriek jarraitzen dugu mobilizazioekin eta boikot aktiboarekin. Sitioa apurtzeko eta sionismorik gabeko mundua eraikitzeko borrokan tinko. Bitartean, zoritxarrez, Gazak itzalaldi informatibo bati egin behar dio aurre. Mendebaldeko edabideak isilarazteko asmotan dabiltzan arren, ekintza globaleko aste baten deialdiaren oihartzunak iritsi dira. Alarmak jotzeko Israelek Gazarako duen azken irtenbideari buruz egin dezagun oihartzun hori oihu gogorgarri bihur dadin. Denak gehitzen du. Euskal Herria indartsu ari da. Bere geografia osoan egunero antolatzen diren mobilizazio eta ekintza indartsuetan ahotsa altxatzen. Horien artean, Tuteratik Hendaiara martxak bere bidea jarraitzen du gaur. Horrek gogorarazten digu herri zapaldutik herri zapaldu da, Tuteratik Hendaiaraino eta Bartzelonatik Gazaraino Euskal Herria historiaren alde honean jarri dela berriro. Palestinako borrokaren ereduak edozein oztopoaren gainetik aurrera jarraitzera bultzatzen gaitu. Eskerrik asko, Palestina. Palestina aske izan arte, ez gara aske izango. Informazioaren aria. Gaur urepe jarri dut berriro. Maria Txibitek Espainiar Estatuko Senatura joan beharko du Koldo kasuaren batzordera. PPek sustatu du galdeketa eta Txibiteri kontratu susmagarriak onartu izanaren ardura gotzi diote. Nafarroko lehendakaria, hain zuzen, irailaren 29an izan beharko du Senatuan. Irailaren 29an Senatura joan beharko da Txibite. Alicia Garziak Alderdi Popularreko bozeramailea Senatuan, Txibite Koldo kasuaren errodunetako bat dela esan du, kontratu susmagarriak onartu baitzituen. Izan ere Garziak esan du, zerdan askatasunarekin mugitu zela Txibiteri esker. Nafarroko parlamentuan kurtso politiko berriko lehen osoko bilkura egin dute gobernuaren kontrol saioa. UPN gogorrekin du Txibiteren aurka. Javier Esparzak Txibitek ezingo duela dena ezkutatu eta ustelkeriaren epizentroan egotea egotzi dio. Halaber Senatuan agertuko dela jakinda, Esparzar deitoratu du Nafarroako parlamentuko batzordean erantzunez izana. ¿A qué tiene miedo? ¿Le preocupa que si nos dice la verdad tiene que presentar la dimisión, señora presidenta? Esparzak Txibite ustezko ustelkeria kasuei buruz konpliz izan dela eta isilik egon dela iritzi dio. Horiek horrela lehendakariari galdetu dio traman dauden enpresen opariak onartu ote dituen eta Abalosek Nafarroara zetorrenean antolatzen zituen festen berri bat ote zuen. Bere gobernuaren zintzotasuna defendatu du eta errelato bat inposatu nahi duela. Usted está montando un relato y la única estrategia que tiene UPN es que sus deseos de que este gobierno haya sido corrupto se cumplan. Pero ya le digo que espere sentados. Denborak agerian utziko duela bere gobernuak ez duela ezer legez kanpokorik egin esan du eta behar diren azalpen guztiak emango dituela. Eta UPNek eskatuta, adierazpen xenofobak zuzendu zituela esan du Manuel Resa Balterrako alkateak. Diario de Navarra egunkariari adierazi dio berdin pentsatzen jarraitzen duela. Alderdiaren babesa eskuratzen ez baldin badu gainera, UPNeko militante izateari utziko dio. Pizti zaurituaren moduan, erasora jo du Balterrako alkateak bere aurkako neurriak geroz eta gehiago direla ikusita. Herrian bizi diren eta sortzez atzerrikoak direnei aurrak izategatik ematen dien diru laguntzak gogortu zituen 20 urteko errolda eskatzeraino. Hori ezen guztia izan, adin txikiko migranten aurka egin zuen esanaz jauntxoak direla eta diru laguntzetaz bizi direla. Nafarroko gobernuak erantzun du, deliturik egon ote zen ikertuko zuela esanaz, bere adierazpenak fiskaltzara eraman ditu, eta Diario de Navarrak gaia astintzen jarraitu du eta Manuel Resari eman dio hitza. Gobernua etako kidekin dagoela, kataluniar separatistekin eta bere aurka ari direla lotxak ezkutatzeko esan du. Orain Resak dio bere alderdiaren babesik ez duela izan. Argitu du ere alderditik deitu ziotela barkamena eskatu behar zuela esanaz, baina berak ez zuela egin nahi. Alderdikoek ez badute publikoki aurpegirik ematen, karneta suntsituko duela esan du ere. Eta ondoren, gazte migranten aurka jarraitu du Diario de Navarrari eskainitako adierazpen horietan.
Soy el fuego que arde. 55 kilo kokaina etxean eduki eta droga trafikoan aritzeagatik 2 ertzain 6 eta 7 urteko espetxe zigorrera kondenatu ditu justiziak. Bizkaiko audientziak erabaki du espetxe zigorrera kondenatzea eta 3 milioi euroko isuna ezartzea bakoitzari. Bizkaian eta inguruko lurraldetan droga trafikoan aritzea egozten die. Akusatu nagusiari zigorra jetzi dio droga dependentzia handia duelakoan. Guardia Zibilak egindako operazio batean 2021ean zenbait lagun atxilotu zituzten, tartean 2 ertzain hauek eta haietako batek etxebizitzan 54,8 kilo kokaina atzeman zuten. Helegitea jar dezakete ertzain kondenatu hauek. Eta blokeatu dezagun dena protesta dinamikaren baitan, Ipar Euskal Herrian atxilotu zituzten 6 lagunetatik 2 epailaren aurrera eraman dituzte eta 6. adintxikikoa denez prozedura propioaren zain gelditu da. 3 pertsona horretatik 2 epailaren aurrera eraman dituzte ostegun arratsalde honetan. Izi Euskal Herria irratiak jakitera eman duenez auzi azkarra egingo diete. Matxinatzea eta arma zuriak eramateagatik auziperatuko dituzte. Atxiloturik zegoen 3. adingabea da eta aske geratu da auziaren zain. Errepresioaren kontrako elkarreteratzea egin dute ostegun honetan eguerdian Baionako komisaldegiaren aurrean. Elkarreteratze honetan zegoen beste pertsona bat atzeman dutela salatu dute. Informazioaren aria. Goizeko 8:21, ekonomiari dagokionez, lakuak egindako kalkuluen arabera 700 milioi euro inguruko kalte eragingo dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan Donald Trumpen arantzelek. Kalte hau, hobeto neurtu eta laguntzak emateko, 3 mahai sektorial osatu ditu ere lakoako gobernuak, automozioa, makina erraminta eta altzairu gintzan. Atzerrian, agerraldian, Mikel Jauregi sailburuak esan du industriak eskatzen duen argindar potentzia areagotzeko harremanetan ere badagoela Espainiar gobernuarekin. Industriak behar duen potentzia gehikuntzaren gainean, Espainiak duen blokeoa hautsi nahi du, 12.000 uatioi beste 6.000 gehitu nahi dizkie. Jakiteko noiz emango diguten, aspalditik dagoen gure beharrei erantzuteko planifikazioan zein inbertsio sartuko den. Gaur eskatuko du data, haiek emateko bile batzarrean kopurua. Bestalde, Trumpen mugazergek 700 milioi euroko galerak ekarriko dizkie enpresei, 3 dira sektore kalkulatuenak, automozioa, makina erraminta eta altzairugintza. Mugazergen inpaktu zuzenaz gain zeharkakoa ere aintzat hartu behar da. Kezkatzen gaituena da Mexikon gure enpresak, gure sektoreentako enpresak Mexikon aspalditik daude, arrakastarekin, eta nolabait Mexiko eta Estatu Batuetako arteko erlazional izango den sektore honetarako. Neurri zehatzak eta laguntza martxan jarri nahi dituzte, altzairungintzako sektorea Miñaon elkartuko da datorren astelenean eta besteak Bilbon hilaren 22an eta 29an. Eta muga meategiaren proiektua kolpe berri bat jaso du azken orduetan, iragarritako 320 milioi euroko kreditu lerro bat galdu du. Nafarroko Rural Kutxa, ING eta HSBC banketxeek proiektua baztertu dute, hori eman du jakitera Navarra Kapital edabideak. Azken asteetan, gero eta inbertitzaile potentzial gehiago joan dira baztertzen Geoalkali enpresaren filial Highfield Resources, Nafarroa eta Aragoi artean egin nahi zuen potasa meategitik. Azkenak esan bezala, Rural Kutxa, ING eta HSBC eta beraiekin adostutako 320 milioi euroak izan dira. Aurretik Societe General, BNP, Paribas eta Naixis izan ziren proiektutik baztertu ziren lehen erakunde finantzaroak. Ezin ahaztu, meategiren inbertitzaile nagusi izango den China Minmetals korporazionek abuztuan iragarri zuela, muga proiektutik joango zela eta inbertitzaileak alde ginarren Geoalkalik eta Maria Txibiteren exekutiboak inbertitzaile berriak bilatzeko lanetan ari zirela ziurtatu zuten. Foru gobernuak eta PSNek bereziki babes handia eman diote proiektu honi hasieratik, baina zaila dirudi beharrezko inbertsioak topatzea mehatze proiektu honek duen irudi txarragatik. Alde batetik ekologikoki kaltegarria litzatekelako, baina baita ere azpiegitura aipatzen zelako Guardia Zibilaren ukok koldo auzian egindako txostenean. Eta
beste instalakuntza batean, kasu honetan Santurtzin, ingurumeneko fiskaltzak salaketa jarri du, bertan 2024 urteko azaroan Bilboko portuko instalakuntzetan hondakin kutsagarriak isurtzeagatik. Guardia Zibilak zisterna kamioi bat harrapatu zuen portuko lurretan 3.000 eta 5.000 litroko likido ilun bat isurtzen ari zen bitartean eta fiskaltzara bidali zituen eginbideak. Likidoak erregai edo produktu kimiko usain handia zuen eta ondorioz agentek susmatu zuten arriskutsua zela. Hori dela eta berehala agindu zuten isuria bertan bera uzteko. Txostena ingurumen fiskaltzari bidali zioten eta ark laginak toksikologiako eta auzitegi zientzetako Madrilgo Institutu Nazionalera bidaltzeko agindu zuen. Erakunde horrek hidrokarburoen presentzia berretsi zuen eta isurketak natura ingurunean kalte larriak eragin zitzakela egiaztatu zuten. Instituzioaren txostenaren ondorioz ingurumeneko fiskaltzak salaketak jarri ditu, ingurumenaren aurkako ustezko delitu baten zantzua ikusi duelako. Eta Mikel Arreazpeitiak Iñaki Nubla ordezkatuko du Konfekopen zuzendaritzan. Kooperatiben munduan, ibilbide luzea eginda bere esperientzia eta ezagutza zabala ekarriko ditu Euskal Autonomia Erkidegoko Kooperatiben Konfederaziora. Mikel Arreazpeitia kooperatiben mundutik dator eta eroskin garatu du bere ibilbide profesionala. Logistikaren arloan 21 urte zela egin ondoren duela 12 urte hartu zuen eroskiko idazkari nagusiaren kargua eta posizio horretatik harreman estua izan du Konfekopekin eta Euskal Autonomia Erkidegoko eta estatuko gainerako kooperatiba mugimenduekin. Biek lanean hilabete batzuk emango dituzte trantsizio ordenatu eta eraginkorra bermatzeko, martxan dauden proiektuei jarraipen emateko eta maiatzean onartutako Konfekop 2025-28 plan estrategiko berria finkatzeko. Pairen ezarpenak dakarren diskriminazioa salatu eta D-ereduaren alde egin dute sindikatuek. Zelas, Lab, Ela eta Sortzen sindikatuak legebiltzarraren aurrean elkartu dira pai ereduan dauden ikasleak D ereduan ikasteko aukera aldarrikatzeko. Hezkuntza kontseilariari gogoratu diote bere garaian Nafarroako arartekoak aitortu zien eskubidea eta PSN alderdiaren jarreran kritikatu dute. Gertatzen ari dena da familia ugarik bizi diren herria edo auzoarengatik izugarrizko diskriminazioa jasotzen ari direla, eskola mapak ezartzen dielako ikastetxe bat, eta ikastetxe horretan beraiek hautatu gabe pai inposatua dagoelako, eta ja pai zigor bezala bizi baldin badugu, orain gertatzen dena da zientziak ingelesez ematen hasi direla, eta zigor hori oraindik ere areagotzen dela. Eta ez dela inongo momentuan aintzat hartzen D eredua euskarazko murgiltze eredua dela. Legebiltzarrean aurrean elkarreteratu diren sindikatetako kide gogoratu nahi izan diote Carlos Jimeno hezkuntzako sailburuari Nafarroako arartekoak ikasleei D eredu gutxian ikasteko eskubidea aitortu ziela. Bertan bildu diren pertsonak esan dutenez, Jimenok ez du jaramonik egin eta alde bakarrez eutsiko dio pairen inposizioari. Horrez gain sindikatuek PSN alderdiak egoera honen aurrean duen jarrera kritikatu dute. UPN, PP eta Vox alderdiekin erabat lerrokatu dela esanez eta UPNek euskarari jarritako oztopoak areagotzen ari dela adiraziz. Arartekoaren gomendioa betetzea erraza dela jakinarazi dute, ingeleraz irakatsi beharko duten irakasleek euskeraz dakitelako. Ondorioz D eredu gutxian ikasteko eskubidea ukatzearen erabakia ulertezina iruditzen zaie eta politika euskara fogikotzat jo dute. Informazioaren aria. Kalatzen, edertzen, kaltetzen, denbora ari da dena eraldatzen, alako baldintzen menpean. 2 minutu goitzeko 8:30 izan daitezen eta nazioartera begira jo beharra dugu izan ere Jair Bolsonarori 27 urteko espetxe zigorra ezarri diote, estatu kolpea egotzita eta gau honetan Brasilen manifestazioak izan dire sententziaren alde zein kontra. Brasilgo auzitegi gorenak ebatzi duenez, Bolsonarok zuzendu zuen talde kriminal armatu bat Lula da Silvaren gobernuaren itzulera oztopatzeko. Egoi Belategi, zer gehiago dakiguen buruz, egunon? Egunon, Pegi, egunon entzule guztiak, epaimaiak gehiengoz errudun jo duela Jair Bolsonaro, Brasileko presidente oia, eta azken orduko dugu zuke ipatutakoa zigorraren iraupena zabaldu baitute 27 urteko espetxe zigorra Bolsonarorentzat. Fiskaltzak berari azazpimarratu du Bolsonaro izan zela kolpearen burua eta hainbat fasetan prestatu zutela trama hori 2021 aurrera. Larrigarri gisa gainera ipatu beharra dago Bolsonaro
erreserban dagoen militar oia dela ere. Epaile batek adierazi duenez, Bolsonaroren gidaritzapean talde batek demokrazia kolokan jarri nahi zuen Brasilen hauteskunde prozesua deslegitimizatzeko helburuz. 2023ko urtarrilaren 8ean heldu zen punturik larrienera, milaka jarraitzaiek erasotu zituztenean, Brasilgo hiriburuko botere instituzio nagusiak militarrei esku hartzea eskatuz. Bolsonarok 5 delitu ditu leporatuta, estatu demokratikoaren deuseztapen bortitza, estatu kolpea, talde kriminal armatuan parte hartzea, ondare publikoaren suntxiketa eta kalte larriak eragitea. Gehienezko zigorra 53 urtekoa izan ziteke, baina esandakoa zenean 27 izango dira. Berarekin batera beste 7 kidere kondenatu dituzte tartean defentsa ministroia eta justizia arduradun izandakoa. Eta euriak, tentsioak eta banaketa politikoak markatutako diada egunean, milaka lagunek bat egin dute Kataluniako 4 hiritan aldi berean izan diren manifestazioekin. Prozes garaiko mobilizazioetatik urrun jarraitzen badute ere, balorazio positibo egin dute elkarte independentistek, irailaren 11 honek etapa berri bat irekitzea ahalbidetzen duelakoan. Bai, hala da, Barcelona, Girona, Lleida eta Tortosa izan dira aurtengo diadaren mobilizazio nazionalak hartu dituzten hiriak. Egiari zor aurtengo diadak banaketa politikoak mugimendu independentistan izan duen eraginaren isla argia izan da. Alderdi bakoitzak bere aldetik ekintza propioak egin zituen goizean, lehentasun ezberdinekin eta gaur-gaurkoz subiranotasuna handitzeko proposamen eta bide horri ezberdinekin. Banaketa hori ere ikusi ahal izan da arlo sozialean. Kataluniako ezker independentistak adibidez bere mobilizazio propioa egin du fasismoaren gorakadaz ohartarazi. Edozein kasutan Kataluniar independentismoak ondoa jo duela sinetsita, aro berri bat ireki dela ziurtatu dute eragile subiranistek, eta bidea desobedientziarena izango dela aurreratu dute. Desobeïm a les aules, als carrers i a les institucions, perquè cap jutge ens ha de dir en quina llengua hem de parlar ni quina escola hem de tenir. Cap jutge! Katalanaren sustapenaren aurkako azken sententziaren aurrean desobedientzia zibilera deitu baitu Asamblea Nazional Katalaneko Lluís Llachek euren nortasuna eta burujabetzaren defentsan. Izan ere, gogoratu behar dugu Kataluniako Justizia Auzitegi Nagusiak baliogabetu egin duela Katalanaren murgiltzeko ereduari eustea helburu duen Generalitatearen dekretua. 2024an onartutako araubide honek Katalana gaitegian eta material didaktikoetan blindatzeko helburua zuen. Des d'Òmnium continuem sense relacionar-nos i Òmnium ens sentim hereus d'una llarguíssima tradició que és la del catalanisme democràtic, que aspira a una Catalunya oberta, una Catalunya integradora, una Catalunya basada en els principis democràtics internacionals. Indar katalanista demokratikoen arteko batasunari berreskuratzea lehentasun behar duela esan du Ser Irratian Omnium Kulturaleko Xabier Antikek bestela banaketaren onuradun nagusia eskuin mutur izango delako. Espainiarra eta batez ere katalana bada nabarmendu behar dugu aurten ere gonbidatu izan dela Silvia Urriolsen Alianza Katalana diadaren baitako mobilizazioetan parte hartzera. Eta Poloniak alerta gorenean jarri du bere armada, eta mugaren zati bat itxi du Errusiak eta Bielorrusiak astebetez egingo dituzten maniobra militarrak tarteko, Errusiar drone batzuk bere aire espazioan sartu ostean. Varsoviak oldarkortzat jo ditu maniobra hauek, baina Moskuk dio ez direla inorentzako mehatxu. Hala da bai, Poloniak ekialdeko muga guztiz itxi du eta armada alarma egoeran izango da Errusiak eta Bielorrusiak egingo dituzten maniobrek iraun bitartean. 30.000 bat soldadu mobilizatuko dituzte bi aliatuek. Marcin Kierwinski, barne ministroak azpimarratu du mugako segurtasun egoera. Okertuz gero, Poloniako armada ekintza erradikalak hartzeko prest dagoela. To głosowanie pokaże, gdzie w Polsce jest prawdziwa partia rosyjska. Parlamentuan egindako agerraldian gainera, Polonian errusezale diren pertsonak eta eragileak atzemateko neurri bereziak jarriko dituzela martxan iragarri du ministroak. Errusiak berehala erantzun dio Varsoviari esanaz, maniobra horiek euren defentsa propioa lantzera bideratuta daudela eta ez dutela mehatxurik suposatzen inorentzako. Bielorrusiak 56 herrialdetako begiraleak gonbidatu ditu maniobra hauek monitorizatu eta ikuskatzera nazioarteko gobernuak lasaitzaldera pegi. Eta bien bitartean Nazio Batuen Segurtasun Kontseiluak beralako bilera ere deitu du Errusiako dronak Poloniako aire espaziora sartu ostean.
Jest najwyższy czas, abyśmy znowu powiedzieli sobie, Giro militarra euspotuz, Errusiako dronen aurkako operazioan parte hartu zuten aire indarrei bisita egiten izan da Donald Tusk lehen ministroa, NATOko aliatuen hegazkinek ere hartu dute parte aipatutako operazioan. Minutu bat eta goizeko 9:25 gutxi izango dira. Kirol aria, naiz irratian. Kirol kontuei dagokionez, FIFak baimena eman dio Atletiki Aymeric Laporte inskribatzeko, ostegun arratsaldean Bilboko klubak iragarri duenez. Maren Frantsesena, egunon? Egunon Pegi eta egunon entzuleala da. Hasieran FIFak ez zuen ontzat eman Al Nassr taldeko jokalari ohiaren izen ematea. Arrazoia, haren iritziz Saudi Arabiako Federazioak ez zuen dokumentazioak garaiz bidali. Atletikek helegitea aurkeztu zuen eta erakutsi du Saudi Arabiako Federazioak garaiz bidali zuela dokumentazioa. Hori ikusita FIFak atzera egin du eta bide eman dio Laportek Atletiken jokatzeari. Jokalariak 3 denboraldirako kontratua adostu du klubarekin. Atletizales, muy contento de estar con vosotros. Hoy es un grandísimo día para mí. Una temporada muy ilusionante, con muchos partidos por delante y nada, con ganas de poder pisar Samamés, de poder estar con el equipo, de ayudar al equipo y es todo lo que deseaba, así que nada, al ruedo ahora y que todo vaya muy bien. Un fuerte abrazo y muchas gracias por el apoyo. Eta Realeko emakumezkoen taldeak denboraldiko lehen neurketa jokatuko du larun batean Zubietan, baita Z7 zelai zarrean lekuan eraikitako zelai berrian izango da hitzordua. Nerea Izagirre eta Ainoa Moraza kapitainak ilusioz mintzatu dira komunikabideen aurrean eta ez da gutxiagorako. Azken urteetako lan eta inbertsioaren fruituak jasotzen hasiak dira eta etxe berria zapaltzea urrats simboliko eta emozionala da bientzako. Zubietako kirol hiria hazten eta hobetzen ari da eta eraikin berria horren adibide argia da. Morazak gogoratu du duela 10 urte iritsi zenean, ez zela egongo baliabideen arrastorik. Orain ordea txuri-urdinek lehen mailako instalazioak dituzte eta haien lana eta konpromisoa baliabide horiekin bat datoz. Zinta mozteko modu onena garaipena dela diote eta hori bilatuko dute larun batean etxeko estreinaldian Sevillaren aurka. Azken garaipenaren inertzia baliatu nahi dute donostiarrek eta zaleen babesa funtsezkoa izango da. Eta Ineseko Filippo Gana italiarrak irabazi du Espainiako bueltako 18. etapa laburtua 12,2 kilometroko erlojupekoa eta Jonas Vingegaard Danimarkarrak liderraren elastiko gorriari eusten dio. Ganak 13 minutuko denbora egin du batez beste 56,2 kilometro orduko abiaduran. Bere atzetik Jay Bain, Australiarra denbora berean eta Joao Almeida, Portugaldarra 7 segundura sailkatu dira. Jonas Vingegaard Danimarkarra 9. izan da 18 segundura. Horrela, sailkapen nagusian Portugaldarrak 10 segundu kendu dizkio Danimarkarrari, baina Vingegaardek 40 segundu ateratzen dizkio oraindik Almeidari eta 2 eta 48 Tom Pitcocki. Bi manifestari atxilotu ditu Espainiako poliziak zirkuituaren ibilbidera salto egin ostean. Gainera beste 15 pertsona identifikatu dituzte eta zigortuak izateko proposatu dituzte zirkuituko esiak gainditzen saiatzeagatik. 100 pertsona ibilbidean zehar protestan ari ziren bitartean egin dituzte atxiloketak, Gazako genozidioa salatzeko eta Israel taldeak lasterketa honetan parte hartzea gaitzesteko. Ostiralean, 161,9 kilometroko 19. etapa jokatuko da Rueda eta Gijuelo artean. Eta aipatuko dugu baitare kirol kontuetan TAS kirol arbitratzeko epaitegia Euskal Pilota selekzioaz erabakitzeko eskumena duen aztertzen hasi dela. Euskadiko Euskal Pilota Federazioa nazioarteko Espainiako eta Kubakoa deklaratzera deitu ditu. Espainiako eta Kubako federazioek inpugnatu egin zuten Euskadiko Euskal Pilota Federazioa nazioartekoan sartzeko eta TASek jakin nahi du eskumenik baote duen honi buruz erabakitzeko. Bilera auzoaren 29an egitekoa zen, baina azkenean atzoko egunera atzeratu zuten.
Eskumenik ez duela ebazten baldin badu, auzia bere horretan geldituko da, izan ere, Espainiako eta Kubako federazioi agurtu zaie beste epaitegi batzuetara joteko epea. Kontrakoa uste badu, berriz inpugnazio aztertu eta litekena da urtea bukatu horretik izate epaia, baina ez dago argi, tasek behin betiko erabakiren bat izango ote duenikan. Birziklatze istorioak! Brika dagokion edukiontzira bota dute! Brikurra! Txiki egin zen potea berriro jaiotzeko! Etxeko lanen kuadernoa zena zereal kaxa bihurtu da! Jarraituko du, birziklatzen jarraitzen badugu! Historio gehiago birziklatu.eusen. Ekoenbes, Ekobidrio eta Eusko Jaurlaritza. Euskotrenek jakinarazten du. Bizikontzako estropadak Euskotrenekin. Tren zerbitzu bereziak zure traineru gustukoena anima dezazun. Ahaztu autoa, mugitu trenez. Ordutegiak webgunean eta aplikazioan dituzu eskura. Egin bat mugikortasun jasangarriarekin. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Ikus dezagun, zer gertatzen den, baina momentuz lehia bizia Urdei bai eta Orio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra 3. tokian, eta... Aldeko igandeko denbora egingo du, Bai, segundutxo bat hobeago. 0:4:77 Bermeok, haze poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko itzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean Naiz irratian. Igande honetan, 11:00 hasita analisi honenarekin. Kontxako bandera, Naiz irratian. Informazioaren aria. Goizako 9:00 gutxi pasata heldu zaigu analisi mailaren tenorea eta goiz honetan Donostiako estudioetan dugu Mikel Urdangarin, filosofian doktorea eta kazetaria. Egunon. Egunon. Uda ondo joan da? Edo gonda zure arreta izan duen albisteren bat? Uda oso azkar joan da, ja aztuta daukat. Oraindik udan gaude, ez da, ofizialki. Baina, udako patxada hori behintzat iraganeko kontua da. Eta nire kasuan ere esango nuke, ez dakit, gainontzekoek bezalaxe, pare bat albiste direla, ez, berezikin nabarmentzeko. Alde batetik, Palestinako genozidioa, udan horrek ez du etenik izan, erritmoa ez da lasaitu, eta, aurrekoan irakurtzen genuen, ez, jada aurren 2% erail duela Israelgo estatu, sionista eta genozidak, eta uste hori izan dela, ez, albisteri lazgarrinetako, eta gero zuten auzia ere oso presente egondala esango nuke. Eta baita ere, 2 astean behin ostiralero gurekin egongo da, Unai Fernandez de Betoño, arkitekturan doktorea eta Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea. Egunon? Egunon, guztioi. Zure kasuan jakin dugu, ondo joan dauda, egonda zure arreta bere ganatu duen elementurik, edo? Oso ondo egonda, egia esan lasaitu egin gara, ni gutxienez bai. Baina, ja kursoa hasi gara aste hontan, istiluak ere izan dira unibertsitatean, Mikelek aipatzen zuen Palestinako genozidioaren karira, hor ere, inaugurazioan izan dira ikasle batzuk protestak egiten, eta zentzu horretan, nik uste ere hori izan dela gehien nabarmentzeko, ezta? Niretzate aste hau ere mugitua izan da, legebiltzarrean izan naiz, liburu baten aurkezpenean, eta tira, ja martxan ari gara topera. Bai, gainera gaur zure analisi maila delarik ere, bete-betean sartuko gara, etxe bizitzaren aipagaian, izan zenuen agerraldi horretan, edota baita, horre liburuaren aurkezpenean, baina hori geroxeago izango da, orain aipatu beharra dugulako, tailerrak, solasaldiak, kontzertuak, bazkari musikatua,
iazko estreinako arrakastatxoren ostean bigarren inurri eguna burutuko da larun bat honetan Usurbilen. Haren akonpainamendu formazio eta divulgazioan ikuspegi feminista eta eraldatzaile batetik eragiten diharduen inurritegiak elkargunei fisikoa du da berriaz geroztik Usurbilen. Laster ordea Herriko plaza hartuko dute berriz, izan ere ia 5 urte bete zituen inurri elkarteak eta egoitza udalerri honetan ireki aurretik ordura arteko ibilbide oparea goraipatu eta bide lagunak elkartzeko lehenengo inurri egun antolatu zuten estreinako Usurbilen. Tailerrak heriotza edota dolari naiz zoru pelbikoari edo sexualitateari buruzko solasaldiak, bazkaria, bakarrizketa saioa kontzertuak egun pasa arrakastatxoa izan zuten. Egunaren harrera ikusita, bigarren edizioa antolatzea erabaki dute aurten. Eta bihar burutuko den jardunaldi honetaz gehiago jakin nahi dugunez, gurekin dugu Julene Ilarramendi izan inurri elkarteko kidea, egunon? Kaixo, egunon. No, inurri egunaren bigarren edizio izango da aurtengoa. Nola bizi duzue ekimenak jaso duen babesa? Egia esan da, super pozik eta oso eskertua. Nik izango nuke hitza eskertua dela. Oso eskertua gaude, berriro ere, hau ospatuko degulako eta, izugarrizko babesa jaso degulako. Orain, besteak beste baduzue, baita ere Usurbilen elkargune fisikoa. Honek izan inurriren jardunan eraldaketarik edo ekarri du? Bai, egia esan da pixkat profesionalizatzera edo ekarri gaitu. Behar genuen espazio batez, gure lana aurrera joateko egia da inurri txikia dela, baina, geroz eta handiago gara, eta, azkenean, taberna batean, edo, iten genitu dako gauzak, eta bai behar genuen leku bat, non guk lan egin, non gure inurriak ere arreta handiarekin elkartu, eta bai izan dela nahiko aldaketa. Horre, aipatu genezake programaren baitan hitzaldi eta tailer ezberdinen bitartez, minbiziaren alor ezberdinak jorratuko direla besteak beste heriotza, dolua, ala sexualitatea aipatuko dira. Zer dela eta hain garrantzitsua da, aipagai hauek espazio publiko batean azaleraztea? Azteko gutxi hitz egiten alako hontaz. Egia da, ospatzeko egun badala eta hortaz ere hitz egingo deula, baina baita ere nahi genuen hartuta arte batez, pixkat inurriren, ikuspegi hori ez hain pink baizik era hain punk hori, pixkat erakusteko, zen ikusten, ondo tortzegula da noi, lehen pertsonan bizi izan duten emakumei entzutea, pixkat aldatzen du mundua eta beharrezkoa da, berein bizipenak entzutea ikasteko. Baita ere zeramika, makrame, hitzaldiak ala zaintzari buruzko hitzaldi propioare izango duzue. Nolako parte hartzea espero duzue ekimen hauetan eta nolakoa da ekimen hauen xede publikoa? Egia esan da, dana dagoela betea. Pasabat izan da, egia esan da, eta oso harrera ona duki du, eta nik uste jendeak gogo hausko dauzkala bai hitzalditera, bai tailerera joateko. Horre, zehazki baita ere, makrame tailerrean, bularrak izango dira xede. Nola lotzen da makramea bezalako eskulan bat eta identitate eta gorputzaren bizipenekin? Bira, azkenan ez da talde hori sortu. Hori egia da justo kendu degula. Igual ez dugu, eta anuntziatu kendu dugu, zegia da jende gutxi apuntatutela izan dela gauza bakarra, jende gutxi apuntatu dana. Eta nik uste ere, agian izan daitekela horregatik. Zakit kosta egiten batzutan igual ere ez, bi gauza horiek edo gorputzarekin, gauzak egitea, eta aurten ez da egingo, baina, espero dugu hurrengo urtean edo egitea. Eta baita ere, zehazki, tribu kontzeptu ere, erabili izan duzu izan inurri definitzeko. Zer diozu komunitateak izan dezaken gaitasunaz minbiziak eragiten dituen une zailak aurrera eramateko? Guretzat hori, esan dezun bezala tribua da, sarea, familia ez, elkartzen gaituen zerbait da, egia da, zaila dela, minbizia ez, etortzen danean, hau dana gestionatzea, mila gauza gestionatu behar direlako, zaila delako pertsona berak pairatzen badu, zaila da zaintzaile, laguntzaile, bezala ere pasatzea, arduan egia da, tribu bat, beharrezkoa dela horrelakoetan, babesleku bat, ulertuko zaituen norbait, entzuko zaituen norbait, lagunduko zaituen norbait, orduan, guretzat tribua dena da. Eta horrek kaso, bizipen guzti horietan ere, erronkandiena izaten da tabuak edo korapiloak haustea?
Bai, guztiz, gu hortarako oso prest gaude, zaigu, bueno, asko hautsi behar degula oraindik, bueno, nik esango nukeia asko hautsi degula ere bai, bai, azkenean, bueno, tabuak diren gauza kosta egiten dira gehiago, eta bueno, poliki da hortaz hitz egiten badegu, bueno, tabua txikiagoa direla, eta, bueno, askeagoak eta libreagoa garela gauzataz hitz egiteko. Xetasun guztia bakin gaditzen gara, Julene Ilarramendi eskerrik asko gurean izategatik. Zuei eskerrik asko. Amaieratik hasiko era, galdetu bai dugulako komunitateak izan dezaken gaitasunaz, minbiziak eragiten dituen une zailak aurrera eramateko. Mikel, zer esango zenuke kolektibotasun honetaz, arlo honetan? Bai, azpimarratu duten bezala ezinbestekoa dela, ez? Atzo justo Maider Galardik berrian argitaratzen zuen artikulu bat honen harira, eta berak esaten zuen, ez, askotan aipatzen da zaintza publiko komunitarioa, eta nola orekatzen diren, ez, dimentsio publiko hori, dimentsio komunitario hori, eta berak planteatzen zuen nolabait, izan inurrikoek, nolabaiteko oreka bat edo planteatzen dutela, ez, da nik uste oso interesgarria dela, ez, berak zioen, tekstualki, harta publiko duina, hau da, era publiko batean, instituzio publikoek, eta osasungintza sistema publikoak bermatzea, alako gaixotasun bati aurre egiteko ezinbestekoak diren profesional, baliabide, espazio eta bestelakoak, baina nolabait horrek ezinbestekoa du, osagarri modura, baina ez bigarren mailako elementu gisa, baizik eta parez pareko elementu bezala, berak jartzen zuen, ia arte bizi nahi duen komunitatearen elkar sostengu bat, ez? Hau da, uste, Julenek aipatu ditu, ez? Alde batetik tabu hoiei aurre egiteko, plaza publikoa hartzeko, askotan badirudi, ez? Gaixotasunak ezkutatu egiten dira, eta gaixoak, baldin eta gaixotasun jakin batzu balen badituzte, badirudi ezkutuan egon behar dutela, ez? Minbizia kontzeptu oso gogorra da, edo, orain arte hala izan da gure gizartean, ez? Errespeto handia sortzen duena, eta sortu behar duena noski, baina badirudi, ez? Halako gaixotasun bat duenak, nolabait, ezkutuan egon behar duela, ez? Heriotzarekin zerikusia izan dezaken orok ezkutuan egon behar duela, ez? Hori sozialki oso normalizatuta daukagu, eta usteet horren aurrean, nolabait, zaintza eta harta publiko horren eskutik, ezinbestekoa dela, esan da bezala, era tribu horren bitartez, edo era komunitario batean, babesa agertzea, espazio seguru bat eskaintzea, bizipena partekatzeko, besteak beste, eta gero esan dudan bezala ikusgarritasun hori emateko, eta sozialki ikusgarri egiteko, bai orain arte tabuak izan diren gaixotasun ezberdinak, eta baita ere, orain arte ezkutuan egon diren, eta ezkutatu beharrekotzat irakurri izan du diren korputz mota ezberdinak. Beraz, uste dute, tribuaren kontzeptu hori oso interesgarria dela, bai honi aurre egiteko, baina baita ere, bizitzako bestelako esparru ezberdinak balantzeko. Honai? Nik uste argi dagoela, zehozer ona gertatzen zaigunean, nahi dugula besteekin partekatu, besteekin konpartitu, besteekin elkarbanatu, eta seguruena, behar bada ez dugu hainbeste ikasi, gauza txarrak ere gertatzen zaizkigunean, hobe dala partekatzea ere bai, eta nik uste inurriek eta inurri eguna antolatzen duten guztiek hori erakusten dutela, gainera alaitasun puntu batekin zeatik ez antolatu aitezkela gauzak eta haien gaixotasunaz hitz egin daitekela lasaitasun askoz, naturaltasunez, eta nik uste hori dela garrantzitsua, tabu bat bezala ikusi dugu batez ere minbizia, oraindik jarraitzen dugu lerroburu batzuk entzuten, norbait hil denean gaixotasun batetaz hil da, ez da esaten minbiziaz hil dela, eta nik uste hau normalizatu behar dela, kolektibizatu, eta izaki sozialak baldin bagara gauza onak ospatzerako orduan, baina nik uste gauza txarra hauek ere normaldu egin behar dugu besteekin elkarbanatzea, eta horrela nik uste errazago eramango dugula aurrera. Nik uste oso ekimen txalogarria dela eta behon deiela inuterregia antolatzen duten guztiei. Hor, aurrera begira jarri zarete ere, baina jakine dugu ere, ea zuen ustetan tabu hoien jatorria zein izan daiteken. Unai? Ez dakit, nik uste halako lotxa bat, esango nuke, halako tristezi egoerak batez ere, ez dakit, gizarte kapitalista honetan nik uste
etxean bertan mantendu behar ditugula, ez da? Eta nik uste, esate baterako feminismoaren alorretik ikasi dugu gauza personalak gauza politikoak direla, ez direla etxean mantendu behar, eta horiek ere sozializatu egin behar direla, ez da? Eta nik uste, horrela joan gaitezkela gizarte hobe bat eraikitzen, eta nik uste horre hon daitekela jatorriaren zati bat gutxienez. Nik uste heriotzarekin daukagun harreman ez oso sano bat, ez da? Mikelek aipatu du. Nik uste saiatzen garela eskutatzen heriotzarekin lotura daukan edozein gauza, eta nik uste heriotza bizitzaren parte dela, eta halako ekimenen bidez baita ere, joan behar garela gizarteratzen, gaixotasun batzuk daudela, gainera askotan sendagarriak direla, eta naiz eta sendagarriak ez izan, gutxienez, alaitasun batekin eraman daitekela besteekin partekatuz. Bai, kerrak mendira jotzen mendu, eta nik filosofiatik erantzun dute galdera hori, ez? Baina, uste, kasi 500 urteko tradizio moderno bati ere erantzuten diola honek, ez? Ezin dugu guaztu, denok ikasten genduen, ez? Eskolan Descartes jauna, ez? Hor bazegoen dikotomia oso funtsezko bat, gizartean erabat barneratuta egon dena eta dagoen, ez? Da buruaren eta gorputzaren arteko dikotomia, ez? Alde batetik dago nolabait burua, gauza inmaterial bat izango bailitzan, gauza puru bat, ahistoriko izango bailitzan, baldintzagabea, mugagabea, eta gero dago gorputz mugatu bat, ez? Eta nolabait, gizakiak horre egiten duen trampa alde batetik biak bereizten ditu, eta bigarrenik bereizketa horren baitan bere burua nolabait burura murrizten du, ez? Hor dago trampa funtsezkoa. Claro, hori, Unaik berak aipatzen zuen bezala ondoren kapitalismoak eta patriarkatuak ezinbestean txertatu ditu, bikain txertatu ere bere eguneroko dinamikan, eta gaur egun ikusten dugu esate baterako nola plantatzen zegun izaki mugagabea garela, eta hilko ez bagina bezala, hau da gorputzik izango ez bagina bezala, bizi behar degula, esprimitu, aprobetxatu, optimizatu egin behar degula momentu eta aukera oro, ez? Orainaldi etengabe baten baitan, ez? Karo, kontua da nork zaindu dituen orain arte eta noren esku egon diren gorputz mugatu horiek, ez? Eta uste eta zuen ere, horren aurrean, lehen Julenek aipatzen zuen bezala, sozializazio lan handi bat egin dela azkeneko urteotan, eta dinamika honek, ezinbestean, pare bat elementu jartzen dituela, tradizio luze hori pitzatzen dutenak, ez? Alde batetik gogorarazten digute gorputz bat garela, mugatuak garela, eta denok hilko garela, gogoan dut, maite zaitut jaialdian, Elenita, ez dakit abizena, izan Inurri elkarteko kideak hitz egin zuela, eta bere hitzartzea lasizun, ez? Denok hilko gara. Eta uste honek, hori dela nolabait mahai gainean jartzen duten, hau da, minbizia dutenak edo gaixotasun badutenak ez direla besteak. Hau da, denok zeharkatzen gaitun elementu ezinbesteko badela zaurgarritasuna intentsitate ezberdinetan, ez? Eta uste hain zuen ere hori mahai gainean jartzeko ezinbesteko dela dinamika hau, eta lehen aipatzen zuen bezala Unaik, gainera zalaitasunetik, ez? Hile artean bizi uste dela leloa, eta, hain zuzen ere, zaurgarritasun partekatu horretatik, intentsitate ezberdinetan bizi degun mugatasun partekatu horretatik, elkarrekin, ondo pasatzeko dei bat ere badago, eta uste hori ere ezinbestekoa dela. Ezakit, horre ez duzu aipatu, baina agian akaso burura etortzen zaidana da horre heriotzari beldurra izatearen elementu hori eta kolpeare izan daiteken jazuera pertsona hori, horretan ere akaso eragina izan dezaken ere moral katolikoa izan dugun tradizio luze hori ere zerbait zer esana izango du, ezta? Miguel? Bai, moral katolikoak dena zeharkatzen du ez gure gizartean, eta hor elementu pila bat daude ez, baina lehen esan dudan bezala hor badago ez dakit, mito edo fantasia bat, eta da giza jainko, nolabait mugagabeak ginela, eta garela, eta nolabait horren baitan, heriotza ezkutatu beharreko elementu bezala, ez? Eta azkeneko urteetan behintzat hori oso nabarmena da, ez? Nun daude esate baterako tanatorioak gure herrietan, ez? Ezkutuan, askotan industria guneetan, leku, esango nuke oso inpertsonaletan, ez? Badirudi nolabait, eguneroko hortatik, ezkutura, baztertu behar dela, eguneroko hori, ez, etengabe bizitza, muturrenaino probeste hori, oztopatu ez dezan, edo ispiloaren aurrean jar ez gaitzan, ez? Baina,
Edo uste dut esate baterako, ez, askotan heriotzaren aurrean ere jendeari egiten diogun deia ere nahiko, ez dakit, hipokrita dela, ez da, bueno, nola lortuko dugu zuk deskonektatzea. Hau da, zuk ahaztea heriotza, bueno, ba, urko baten heriotza edo beste ez. Ez dut banalizatu nahi, hau da, batzuetan ezinbestekoa dela egitea, baina uste dut kolektiboki ba, ezinbestekoa dela, beste presentzia hori ere, eta mugaren kontzeptu hori ere, ba, denok oso presente izatea, ez? Eta horren baitan, ba, bizitzen ikastea, ba, kaso bizitza mugatuago batzuen baitan, ez? Baina bai, heriotzarena uste dut, bueno, ba, gai tabu bat dela gure gizartean, eta heriotza horri nola aurre egin ere, uste dut sekulako erronka ditugula, ez? Erritu batzuk, moral katolikoa aipatu dugun lehen, erritu batzuk albo batera uzten ari gara, esango nuke zorionez, ba, esate baterako elizan egiten ziren hiletak eta beste, baina zalantza ditut, ea asmatzen ari garen, ba horren aurrean erritu alternatibo batzuk eraikitzen, ba heriotza horiei, ba era kolektibo batean ba, lantzeko. Beraz, uste horre erronka latza daukagula. 5 segundu falta zaizkigu goizeko 9:00. Informazioaren aria, naiz irratia. Goizeko 9:00 dira Jair Bolsonaro Brasilgo presidente ohiari 27 urteko espetxe zigorra ezarri diote, estatu kolpe saiakera leporatuta. Brasilgo auzitegi gorenak ebatzi duenez, Bolsonarok zuzendu zuen talde kriminal armatu bat Lula da Silvaren gobernura itzulera, ba oztopatu nahi zuena. Iraia Kamra, egunon. Egunon Pegi eta egunon entzuleak, hori da epaimaia gehiengo zerrudun jodu Bolsonaro. Fiskaltzak berariaz azpimarratu du Bolsonaro izan zela kolpearen burua eta hainbat fasetan presatu zuela trama hori, 2021-etik aurrera. Gainera kontuan hartu behar da, presidente izateaz gain erreserban zegoen militaroia zela gertakariak eman ziren unean. Epaile batek adierazi duenez, Bolsonaroren gidaritzapean talde batek demokrazia kolokan jarri zuen hauteskunde prozesua deslegitimatzeko helburuarekin. 2023ko urtarrilaren 8 heldu zen punturik larriena. Milaka jarraitzailek erasotu zituztenean, Brasilian estatuko botere instituzio nagusiak militarrei eskuartze bat eskatzeko asmoz. Bolsonarok 5 delitu ditu leporatuta. Estatu demokratikoaren desoestapena abortitza, estatu kolpea, talde kriminal armatuan parte hartzea, ondare publikoaren txuntxiketa eta kalte larriak eragitea. Zigorrik handiena 53 urtekoa izan zitekeen, baina esan bezala 27 urtekoa da azkenean ezarri dioten zigorra. Berekin batera beste 7 kide ere kondenatu dituzte, tartean defentsa ministroia eta justizia arduradun izandakoa. Honez gain ere aipatu behar dugu Ibaitik itsasora martxa Gazarekiko elkartasuna zabaldu duela Herriberan eta igande eguerdirako Iruñera iritsiko dela. Asteazkenean Tuteran abiatu zen Ibaitik itsasora martxa herriz herri Palestinako herriari babesa adieraziz. Atzo bigarren etapa burutu ondoren Azkoienen egin zuten geldialdia 25 kilometroko ibilbidearen ostean Castejondik abiatuta. Giltza simboliko bat daramate eskuz esku herriz herri Tuteratik Hendaia aldera elkartasunaren ikur gisa. Martxa igandean iritsiko da Iruñera, eguerdiko 12 laurden gutxian, Sabikasen biribilgunean, Zaragozako etorbida eta Sadarrera doan errepidea elkartzen diren tokian. Etapa Antxoainera amaituko da, ordu biterdiak aldera. Parte hartzaileek salatu dute Gazan gertatzen ari den sarraskia eta Israelek Global Smooth flotillari egindako erasoa laguntza humanitarioa eramaten ari zen nazioarteko ekimen baketsu bati. Europako gobernuen pasibotasuna eta mugimendu palestinarraren kriminalizazioa ere salatu dute. Martxako antolatzaileek dei egin dieten mugimendu sozialistei eta herritar guztiei bat egin dezaten martxarekin eta Palestinarekiko elkartasuna adieraz dezaten. Datorren larumatean hilaren 20an Hendaian amaituko da ibilbidea. Ba, hauek nabarmenduta, egunaren nondik norakoak ere ezagutu nahi ditugu, Aritz Santa Maria, egunon? Egunon Pegi, egunon entzule, bada, intzutzen ere, azken horrekin hasiko gara izan ere, Ibaiatik itsasora martxak 3. eguna izango du ostiral honetan. Azkoienetik abiatuta eta faia izango duten muga 26 kilometroko tartea bete ondoren. Etxe bizitzaren arazoa izpide, Astigarraga eta Usurbil eremu tentsionatuko herri izendatuko dituzte. Bestalde, Telesforo Monzon laborategiak euskarari buruzko jardunaldia eginen du. Kulturari dagokionez, Txillidaren Elogio del Hierro 3. arte ederra museora itzuliko da. Amarterdian, Danele Sarriguerteren beste zerbait liburuaren aurkezpena eta Las hijas del jazz erakusketa irekiko dute kursalen. Arratsalderako 3 kontutxo ditugu aipatzeko. Lehenik egiari zor elkarteak
elkarretaratzea egingo du Donostian, 7etan. Zarautzen, 1975 herri ikuskizuna aurkeztuko dute, eta azkenik Urretxu Zumarragan sokamuturrarik ez lemapean manifestazioa egingo dute. Kiroletan, Realeko bigarren taldeak badu Las Palmasen hitzordua, ligako 5. jardunaldiko partidua hain zuzen ere arratsaldeko 8:00 eta pilotan Master CaixaBank txapelketako final aurrekoak jokatuko dira. Alde batetik, Elordi Albizu bikotea Zabala Mariezkorraren kontra, eta beste aldetik Altuna Imaz nor baino nor gehiago Jaka Zabaletaren aurka. Guztiak ingaditzen gara ere. Eskerrik asko Aritz. Arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada nabarmentzeko jazorarik? Bai, kami baten matxura dela eta AP8an, Basaurin Malmasin tunelean, Kantabriako onorantzan errei bat itxita dago eta autopilaketak daude. Adibili bertatik igaro berri izan ez gero, eguraldiari dagokienez esango dugu Euskal Herria aski lainotxu daukagula ostiral goiz honetan, temperaturak 20 gradu azpikoak, Euskal Herriko hiriburu guztietan une honetan, temperaturarik freskoenak Gasteizen 14 gradurekin, esango dugu baita ere 17 gradu dauzkagula, Donostia, Iruña, Donibane, Garazia, Lamaulen eta 18 gradu Bilbo zein Baionan. Eguraldiaren nondik norako guztiak, Iker Ibarluzeak. Sosegatu ezinik jarraituko du eguraldiak ostiral honetan ere. Goizean hodei asko izango da lurralde osoan, baina bereziki Kantauriar isurialdean. Bertan gainera euri txiki pixka bat ere izango da, bereziki mendi inguruetan. Ego isurialdean goizean goiz hodeiak ugariak izanagatik, goizean zehar ostarteak nagusituko dira eta bertan giroa atsegina izango da. Arratsaldeko lehen orduetan Kantauriar isurialdean ere eguraldi lasaia nagusituko da, ateri egongo da eta ostarteak nagusituko dira. Gauean ordea berriz ere hodeiak ugarituko dira, zerua estaliko da eta euri pixka bat ere izango da. Ego isurialdean arratsalde guztian zehar ere giro lasaiak jarraipena izango du. Haizeak aldakorantzean joko dugu izan, arratsaldean ipar-mendebalderarekin eta bizitu egingo da. Temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 13 eta 17 gradu bitartean joko dute goia. Maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 21 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 21 eta 26 gradu bitartean. Temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Informazioaren aria. Abona zaitez Bosen denboraldi berrira, elkarrizketak. Aukeratu gure 5 abonu moten artean eta gozatu maite duzun musikaz preziorik onenean. Bilbao Orkestra Sinfonikoa, zure orkestra gara. Etxean ordena gustatzen zaizu, Alkainen neurrira egindako armairuak diseinatzen ditugu. Nahi duzun irekiera motarekin kolore eta material desberdinetan. Eta jantzigelak ere egiten ditugu. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Dena bere lekuan egon dadin eta zure armairuetan ahalik eta erosotasun, funtzionaltasun eta estilo handienaz goza dezazun. Bai, Alkainen! Ikus dezagun, zer gertatzen den, baina momentuz lehia bizia urdei bai eta horio. 200 metroren faltan 12 segundu ateratzen da biltzalako, Dolose aldea bigarren tokian, Donostiarra 3. tokian, eta... Igandeko denbora egingo du, Bai, segundutxo bat hobeago agian. 0-4-77 Bermeok, poza guztiena Gorkaren berri. Horrez dago asko esateko. Iritsi da arraunearen urteko hitzordu nagusia. Kontxako bandera zuzenean naiz irratian. Igande honetan, 11etan hasita analisi onenarekin. Kontxako bandera, naiz irratian. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Eduki babestua. Goizeko 9 eta 8 ostiralero legez adimen artifizialaz hitz egin beharra dugu apur bat ere, eta lehen bizitzaren amaiera hitz egin baldin badugu, hitz egingo dugu baita ere bizitzako bestelako joera batetaz, adimen artifizialaren bitartez, gaztek geroz eta gehiago hitz egiten omen dutela zuzenean inteligentzia mota honekin. Iraia Kamra, zergaitik hitz egiten dute gaztek halako baliabidekin?
Hori da, gaur egun geroz eta gazte gehiagok adimen artifiziala erabiltzen dute ez bakarrik zalantzak argitzeko, baizik eta lagun edo konfiantzaleku moduan. Plan International erakundearen azken azterketaren arabera, 17 eta 21 urte bitarteko lau neskatiletatik batek dio adimen artifizialarekin bere gauzak partekatzen dituela. Baina zergatik jotzen dute gazteek adimen artifizialera laguntza moduan? Adimen artifiziala ordenagailu programa bat da eta gai da gure galderak erantzuteko, testuak idazteko edo solasaldiak berarekin aukitzeko. Baina zergatik erabiltzen dute gazteek tresna hau? Terapeuten arabera horren atzean hainbat arrazoi daude. Lehenengo makina ez dela haserretzen, ez dituela epaitzen eta beti dagoera eskuragarri. Gero, ez dagoela arriskurik gaitzespenik jasotzeko, eta batez ere badirudi ulertzen zaituela naiz eta ez den pertsona bat eta emozioak ez dituen. Askotan gazteek sentitzen dute ez dutela inguruan inor eskuragarri benetan entzuteko prest, eta adimen artifizialetik jasotzen duten erantzun lasaigarria nahiago dute, etxean edo lagun artean topa dezaketen epaitzea edo mesfidantza baino. Baina honek noski arriskuak dauzka, naiz eta adimen artifiziala lagungarria izan daitekeen momentu jakinetan arriskuak ditu batez ere gazteentzat. Lehenik autolesio eta suizidio arriskuan dauden pertsonei iradokizunak ematea. Estatu Batuetan kasu bat gertatu zen 16 urteko mutil baten kasua, alarma piztu zuen izan ere ChatGPTri suizidioari buruz galdetu zion eta programak metodo eta pauso zehatzak eman zizkion nola egin jakiteko. Gehiegizko mendekotasuna sortu dezake, batzuek diote ChatGPTri esker ez dutela bere burua erabiltzen pentsatzeko eta horrela errazagoa dela, baina adimen artifizialera etengabe jotzeak pasibotasun eta isolamendua ekar dezake. Eta azkenik faltsutasun emozionala, chatbotek empatia simulatzen dute, baina ez dute benetako sentimendorik. Eta hori harreman errealak ordezkatzeko erabiltzen bada, arazo bihur daiteke. Zer erakusten dute datuek? Plan Internationalen azterketak ondorioztatu du nesken 18% eta mutilen 12% erabiltzen dutela adimen artifiziala konfiantzazko espazio moduan, 80% emakumeen 80% beldurra dutela adimen artifizialari sexu eduki faltsuak sortzeko erabilidarin, eta gazten 78% diote beldur direla adimen artifizialarekiko menpekotasuna garatzeko. Guztia ikusita azterketa koordinatu duen David Del Camposek esan du, adimen artifiziala ez dela lagun bat, gaztek erabiltzen dutela baina badakitela ez dela egokia osasun mentaleko arazoi buruz hitz egiteko. Eta hau gutxi baliz, atzeen aldian beste fenomeno bat nabaritu da, adimen artifizialaz mantemintzen den jendea. Munduan gero eta kasu gehiago daude, pertsonak adimen artifizial batez maitemintzen direnak, batez ere lagun virtualen aplikazioen bidez. Arrazoiak, jendeak dio beti adeitsuak direla, ez dagoela eztabaidarik bikotean, eta erantzunak zainduak direla eta beraiek ere zainduak sentitzen direla. Baina honek arrisku handiak ditu, izan ere harreman errealak ordezkatzen ditu, frustrazio emozionala eragiten du eta maitasunaren kontzeptua desitxuratzen du. Eta hau ikusi dugu zinemak ere islatu duelako fenomeno hau. Her pelikula Spike Jonzerena 2013an atera zenean, gizon batek maitasun harreman bat garatzen du bere sistema eragilea dimentsuarekin Samantha izeneko batekin. Beste kasu bat ere badukagu 2014an Alex Garland zuzendariak atera zuena Ex Machina izenekoa, eta adimen artifizial baten eta giza erabiltzaile baten arteko tentsio emozional eta psikologikoa jorratzen da. Eta azken urtetan Japonian eta Estatu Batuetan adimen artifizial virtualarekin ezkontza simbolikoak ere egiten hasi dira. Hau guztia adierazgarria da, izan ere adimen artifizialak emozioak simulatzen ditu, baina ez ditu bizitzen, eta hori kontuan hartu ezean gazteik harreman toksikoak edo frustratzaileak garatu ditzakete. Honen ondorioa zein da? Teknologia geroz eta gehiago sartzen ari dela gure bizitzetan, baina horrek ez duela esan nahi benetako konexioa emozionala eskintzen duenik. Adimen artifiziala ez da lagun bat, ez da terapeuta bat, eta ez da maitasun harreman egoki bat izateko bot bat. Eta gazteek adimen artifizialarekin hitz egiten badute askotan ez da adimen artifiziala nahiago dutelako, baizik eta beste inork entzungon ez diela sentitzen dutelako. Pixkate aukera guzti hauek, jazoera eta joera berri hauek aipatuta, ez dakit, kontsulta txiki bat egingo dugu, gure analisi mailan ere, Unai, ez dakit, noizbait erabili duzu adimen artifiziala alako erabilietarako, kontsultaren bat egiteko, edo ez dakit, normalean lagunei ere egiten zaizkien alako kontsultak eta alako elkarbanatzeak egiteko? Nik erabili izan dut, baino egia esan erabili izan dut jolasteko, pixka bat kuriosidadeagatik, ezta? Jakiteagatik zer demonio erantzungo didan, eta ikusi nuen, ez dakit noiz egin nuen, duela urte bat edola, eta hasi nintzen eztabaidatzen berarekin, ezta? Kontu politikoetaz, eta ea herri batek independentzia lor dezakeen, eta alako kontuetaz, ezta? Pixka bat provokatzen,
Eta egia esan, ailegatzen dela momentu bat, non insistitzen badiozun, niri gutxienez, uste ChatGPT erekin egin nuela proba hori, arrazoia ematen dizu, eta beraz, orain entzun duguna empatia bat erakusten duela adimen artifizialak egia da, gutxienez motore horrek, ez da? Eta Grok ere Twitterren txertatuta dagoen makina horrek zenbait kasutan ere empatia eta inkluso bere iritziak ematen ditu, ez da? Galdetzen diozu zeo zer konkreto, zerbait oso zehatza, eta hori erantzuteaz gain ematen dizu iritzi bat, halako empatia bat ere lortu nahian. Eta nik uste, oso deigarria dela hori, ezta? Ematen zuen igual makina hauek edo adimen artifizialak izan behar zuela oso hotza, eta badirudi beroa izaten saiatzen dela, ezta? Imaginatzen dute, hala izaten erakutsi diotela edo dietela, eta nahiko harrigarria eta baita kezkagarria, ezta? Mikel? Nik eta ben, pare bat elementu horre, aipatuko nituzke. Alde batetik, niri alarma pixkat pizten zait, entzuten dudanean gazte, adimen artifizial, eta askotan iruditzen zait horren aurrean kontra jartzen dugula iraganekoa, orain artekoa, eta naturala, ez? Erreala, harreman errealak. Niri kezka sortzen dit markoak berak, ez? Uste dute... Alde batetik, adimen artifiziala, akaso gazteek, zakin nila hor sartzen nahi zen edo ez, baina, akaso gazteek gehiago erabiltzen dute edo ez, ez dakit, zehar lerrokoa da, enpresetan eta beste denetan erabiltzen da, eta ez du zertan txarra izan. Eta usteet horre erabiltzen, kontu zibri behar degula, ez, adibidez, esaten da, harreman errealak, pertsonalak, baina gogora ezagun pertsona kontzeptua nundi datorren. Pertsona kontzeptuak okeraz banago esan nahi du maskara. Hau da, gizakien arteko harremanak beti dira neurri batean opakoak, beti dira nolabait mediatuta daudela teknologia ezberdinen bitartez. Beraz, ez ezagun planteatu alde batetik daudela adimen eta harreman mota artifizialak, eta beste alde batetik benetakoak, naturalak, errealak diren harremanak. Kontuz, nolabait denak dira egin batean, fantasia eta artifizio ezberdinek zeharkatutako harremanak, ezta? Bigarrenik, liburuak ere ez aldira, adibidez, askotan guk, adimen artifiziala bezalaxe nolabait aholkulari gisa erabili izan ditugun teknologia ezberdinak. Hau da, ez dakit nire liburuetako oharrak batematek irakurtzen balin baditu, hor ikusiko ditu diskusioak, hau da, hau ez da zuzena, edo hau ze ideia ona, edo dana dalakoa, hor ikusiko du, esate baterako, nik edo zein irakurlek dauzkan kezka ezberdinak eta eguneroko gora bera ezberdinak, ez dakit, maitasunaren bueltan zanlantza balin badituzu, joko duzu Brigitte Basaiora eta saiatuko zara hortik, aholku batzuk topatzen, beraz, usteet, gizakiak teknologia ezberdinetara jo izan degula, eta liburuak beraiek ere teknologia mota batzuk dira, gure eguneroko ezin egon ezberdinei erantzun ahal izateko ere, ez? Krimen Uriberi oraintxe bilatu dut, ez? Esaten zuen, nire lagunik onenak nire liburuak dira. Eta deno esan dugu, ez? Eta guk geuk ere egin dezakegu halako baieztapen bat. Hau da, teknologia jakin bat da bere lagunik onena. Baina badirudi liburu bat lagunik onena izatea gauza goragarri badela, eta aldiz kontuz adimen artifiziala barin bada azti. Baina, artifizial bat da liburu bat bera ere, ez? Beraz, hor tentu zibiliko nintzateke, ez? Orain dela gutxi Sokratesen, hor filosofo guztia sartzen ari naiz, Sokratesen testua irakurtzen nuen, esaten zuen kontuz, hemendik aurrera liburuen bitartez, jendeak pentsatuko du badakiela, baina ez du jakingo, zergatik bere ustezko jakintza hori liburuetan egongo delako, ez bere garunean, ezta? Gaur egun ere oso antzeko argudioak erabiltzen ditugu, beraz, zentzu hortan tentuz ibiliko nintzateke, ez dut uste, dikotomioiek bersortu behar ditugunik. Hori esan da, honek ez du esan nahi nolabait teknofilia akritiko baterako dei bat egiten ari naizenik ere, ez? Eskotan esan da, tresna bat da, kontua nola erabiltzen dugun, ez. Hau da, ze horiek gizarte eta harreman sozial eta teknologiko jakin batzuen baitan garatzen diren neurrian, teknologia horiek ez dira neutralak ere. Eta hor uste galdetu behar deguna dela, noren esku dauden, hau da, datu horiek nork erabiliko dituen. Esate baterako, nik nolabait nire kezkak planteatzen ditudanean, datu horiek ondoren multinazional jakin batzui transferitzen balin bazaizkie, multinazional horiek jakingo dute niri zehazki ze produktu eskaini behar dizkidaten, baiz du nire ezinegon horiei aurre egiteko, esate baterako, ez? Eta hor uste baita ere kontuan izan behar degula teknologia horiek harreman sozial
politiko, instituzional, zabalago batzuen baitan kokatzen direla, ez? Harreman toksikoak aipatu dira, baina horrez inbestean patriarkatua aipatu behar dugu, esate baterako, ez? Hau da, horren baitan garatzen diren teknologia dira, eta usteet, teknologia hoiei era berezitu batean heltzea zarago, harreman osotasun horri, ekosistema oso horri heldu behar diogula, eta ezinbestean daukagun erronka nagusitako bat dela, hoiek nola berjabetuko ditugun, ez? Beraz, ambivalentzia hortan kokatuko nuke adimen artifizialaren auzi hau ere. Dagoeneko 9:20 dira, ia eta bestelako kontuak ere aipatu beharra dauzkagu goiz honetan, izan ere Christoph Txillo Betbeder da Euskararen erakunde publikoko zuzendari berria. Maider Beotegi erakundearen lehendakariak nabarmendu du zuzendaritza berriak jarduera zabaldu eta dinamika berria ekarriko duela azken urteetako lorpenak sendotzearekin batera. Gehiago jakiteko gurekin da, Christoph Betbeder bera Euskal Erakunde Publikoko zuzendari berria. Egunon? Bai, egunon. Bueno, gaur bukatzen duzu, zuzendaritzako bigarren astea, nola joan dira egun hauek? Nahiko aberatsak, erranko nuke, hala. Erakundea ezagutzen nuen jada, izan bainiz lehen langileetan, Euskararen erakunde publikoa sortu zelarik lehen lantaldeko kidea behin nintzen, eta gero ene funtzio ezberdinetan, izan eskola irratietan, edo eskola gintzako hainbat mugimendu edo elkartetan erakundearekin ere lanian ari ginen, edo eztabaidan batzutan, beraz, berriz deskubritzen barnetik zehazkiago, zertan diren lan hildoak eta erronkak. Eta baduzu helbururik edo asmo propiorik Euskararen erakunde publikoaren testu inguruaz jabetu ostean? Bai, gaude, erranezake momentu berezi batean, ez dut uste iparaldean bakarrik, orokorki ikusita ere Euskararen egoera girela momentu berezi batean. Non, iparalderat itzultzeko, izan da, EP sortu da duela 20 urte. Garai hartan egoera nahiko blokatua zegoen. Eman dezagun irakaskuntza ahloan, ez ziren sortzen sare eribidun berririk, beredurik, biziki komplikatua zen selguzietan. EP sortu da, hainbat gai eta desblokatu ditu, eta egia da azken hilabete urtetan, iritsi girela denok erten dutalaik, barne emaiten ditut bai EPko kideak, instituzioak, bai Euskal Gintzatik, denok konstatazio bat etala, geldialdi bat zegoela. Hori nabaritzen da ekonomia ahloan, diru ekarpenekin, hor izan da eztabaida handi bat udaintzin eta segitzen duena. Horrelako sentsazio, geldialdi une batean girera nabari da. Eta hor, balin badute erronka bat, da nunbait zubiak edo aterabideak asmatzia eta elaikitzia hortik ateratzeko, eta nunbait impultso, jautzi berri bat emaiteko hizkuntza politikari iparaldean. Hor, hain zuzen, aipatzen zenunaren aritik, uda honetan Euskal Konfederazioak kritika egin du Euskararen erakunde publikoaren aurrekontuaren bueltan, aldarrikatu dute, hau handitu hazi egin behar dela, posible ikusten duzu hau? Bai, hor, gertatu dena da azken urtetan, geldialdi fase batean ginen, karikatura da pixkat, baina, eman dezagun hortan ginena. EPEK eta instituzioak eta Euskal Gintzarekin partaidetzan ere, konzertazioan, egin zuen azken urtetan horrelako prospektiba lan zehatz bat, alde batetik soziolinguistikoki ikusteko, neurtzeko, 2050 urtean, zegoeretan ginateken horrela segitzen bagenu, egan nahi du gaur egungo dinamikan, eta olako simulazioak eginez, neurtzeko
indar batzuk emaiten baziren sail batzutan, eta onertuz indar horiek, ze egoeretarat helduko ginen. Hori alde batetik eta hortik neurtu zen ere indar horiek nola diluzlatu, zeinetan eta abar. Eta horren inguruan lan hori eginda, zenbaki batzuk eman, eta eztabaida horren inguruan hasi da. Hor den, erranezak ikasik eztabaida nagusia, eta kanpoan utziko dut ere frantses estadoko egoera berezia, bai politikoki, bai ekonomikoki, horrek baitu eragin handi bat zere estadoaren esku hartzean eta EEPen eta orokorki iparraldeko gaietan. Hor den eztabaida da nola iritsi helburu horietarat. Nola ze baldintzetan, ze epeetan eta udaintzin izan diren egia eztabaida sutsuak izan dira horren inguruan. Hor, dira fase batean, nun sartze honetan, iraira honetan, berriz jarraituko dugu eztabaida horiek gauzatzen eta aztertzen. Hor, irabete bukaeran izanen da EPko kideen instituzioen arteko bilkura bat, ez da jas finkatua oraindik data eta eguna, baina hori prinsipioz finkatua da, nun eztabaida eta solas horiek berriz hartu behar diren, eta nunbait, nire lana izanen da horren zubilanak egitea eta horren egikatzea eta beraz, ateak idekiak dira beti, eta, laster ikusiko dugu zer emango duen, bai. Hor, hain zuzen ere, aldarrikatzen denean, diru gehiago beharra badela, jakin dugu, Euskararen erakunde publikoak nolako inbertsioak eta nolako gastuak izaten ditu, dirua zer nolako arloetan banatzen da? Gaur egun eran nahi duzu edo... Bai, gaur egun. Edo lokorki, bai. Gaur egun badugu hizkuntza politika proiektu bat, zehazten dituena gure irizpideak edo helburuak. Hor, arlo guziak, kontutan hartzen dira. Gaur egun diru laguntzak, aipatzen bat ditugu diru laguntza zuzenak, eran behar da, Euskararen erakunde publikoak duen funkzioa dela iparraldeko instituzio kolektibitate guzientzat kudatzen dituera haien instituzio horien diru laguntzak janezake Euskaligintzako eragider. Garai batez, beraz, estadoak edo erriko etxeak, udaletxeak esleitzen zuten zuzenean eragilei, orain EPren bidez pasatzen da. Beraz, kudatzen du hori EPek, Euskararen erakunde publikoak, eta ondorioz, sail guzietan lan egiten dugu. Horren egiteko, bada tresna bat, fondo bat, deitzen dena, hortan parte hartzen dute beraz EPko kide guziek, Estadoa, Akitania Berria Euskaldea, departamendua eta Euskal Elkargoa, baita Jaurlaritzak ere, Eusko Jaurlaritzak ekarpen bat hor historikoki egiten du beti fondo hortan, eta hor esleitzen da, beraz, eragile guziai. Nagusiki badira, finkatuak dira eragile nagusi batzuk, tartean dira Euskaligintzako eragile nagusiak, ezautzen dituzienak, Saska, eduen eskolduntzean Aika, Udaleku, eta hori da gaur egungo funksionamendua. Hor, bestalde ere, berriki ikasturte hasieran IFOP inkesta institutuaren ikerketa batera argitaratu zen, bertan galdekatuen 82 Euskararen koofizialtasunaren alde agertu zen, eta 76 Euskarazko derrigorrezko irakaskuntzaren alde egin zuen. Nola ikusten dituzu datu hauek? Hori biziki baikorki, zenta datu horiek erakusten dute guk eranezake gizartean edo terrenoan gure eguneroko lanetan eta ekintzetan ikusten duguna, sentitzen duguna. Bada hor iparraldean, olako atxikimendu bat eta sustengu bat Euskararen aldeko dinamikari orokorki. Hori baikorki ikusten dugu, laguntzen du gure erana,
ez da antzi behar hori ere, beti izan da, olako sustengu bat, baina azken hamarkadetan hor ere bazen erronka bat, horren aldatzeko, euskararekiko ziren jarrilak egan dezake, ez ziren baita ezpada hain argiak. Hor gira momentu batean gizarteak nahi du, eta hori da guai instituzioai atera bide bat eta erantzunak emaitea. Eta EPEK egiten duen lana da justuki zubilan hori itxalupen edo itxoiten denaren eta ekartzen egiten denaren arteko zubilana egiten du EPEK. Gu baikorki ikusi ditugu, aipatu ditugu hor presidentearekin eta gera zenbaki horiek biziki baikorrak direla bai. Eta horre, zubilan horretan datu horiek ikusita nolako ekimenak sustatu beharko lirateke? Hor, badira behar gorriak egan ezake sail guzietan. Hor, aipatu dut ostian EPEK eginduen prospektiba lan bat hor ikusteko zer liteken eskolaren egoera 2050an eta neurtu dira ere, badirera nunbait bi adar nagusi, non indarrak sartu behar diren, dela berriz eta beti transmisioa alorean, argiki, hor. Beraz, irakaskuntza arloan, baita helduen eskualduntzean. Hor badugu erronka handi bat, hori denek argi dute, helduen eskualduntzearen dispositiboen edo inguruan, behar dela indar berezi bat eman epe laburian. Hori argi da, eta gero segitu bai, arlo guzietan. Baina bi arlo horietan transmisioa lorean badugula indar berezi bat egiteko, nahi badugu irauri hor ikusten duguna, hor soziolinguistikoki etorkizunari begira. Guzti hauekin gelditzen gera, Christophe Belbeder, mila esker, goiz honetan gurean izateatik. Mila esker zuei, aster arte. Hori da, berdin. Eta goizeko 9:30 direlarik, aipatuko dugu, azken bi behar horiek, transmisioa, helduen euskalduntzea, askotan alderaketak egiten ditugu zoritxarrez, euskal lurraldeen artean, baina Euskal Herri osoko behar bat izan daitekela ondoriozta genezake hau akaso, Mikel? Bai, hala da, baina uste dut, azterketa berezituak egin behar ditugula Euskal Lurraldeen artean ere, ez? Egoera administratiboa bera ere ez delako berdina, eta esate baterako joera sozial, demografikoak ere ez direlako berdinak, ez? Eta zentzu hortan, Ipar Euskal Herriak baditu bere berezitasunak Hego Euskal Herriarekin alderatuta, ez? Hor, erronka erraldoi badago, ez? Berak lehen aipatu du, Euskararen erakunde publikoak berak orain dela gutxi egin zuen prospekzio ariketa, eta hor erronka bat mai gaineratzen zen, ez? Eta zen, 2050erako, hau da 25 urte barru, badirudi hemendik mende batera dagoela, baina bertan gaude, 2050erako hiztunen kopurua 130 heltzea funtsezkoa dela Ipar Euskal Herrian, ez? Zertan oinarrituta, UNESCOk finkatutako irizpide bat da, eta aurk esaten du, hizkuntza gutxitu batek, bizi berritzeko eta normalizazio prozesu bat garatzeko, ezinbestekoa duen lurzorua zari gara, hau da oinarria, 130koa dela. Ez hortik bera, zailtasunak daudela. Ez gaur egun 120 ingurukoa da, eta Euskararen erakunde publikoak egindako prospekzio ariketaren arabera horrek eskatzen du 25 urteren buruan gaur egungo euskal hiztunak mantendu eta 54.000 barkatu hiztun berri sortzea, ez? Hori sekulako erronka da, ez? Eta beraz hori nola lortu, ez? Eta lehen aipatu da bezala hemen badago berezitasun bat, ez? Askotan migrazio fluxu ez hitz egiten dugu abstraktuan, baina Hego Euskal Herriko eta Ipar Euskal Herriko migrazio fluxuak esate baterako oso ezberdina dira. Gaur egun zer ari da gertatzen Ipar Euskal Herrian? Aurren euskalduntzeari dagokionan aurrera urratsak ematen dira. Okerrez banago kopuru
kopurutan euskal hiztunen kopurua goruntz doa, eta esate baterako sehaskak berak ere matrikulazioan eta emaitza oso txukunak lortzen ari da, baina, kopuru erlatibotan, hau da, bataz besteari dagokionean euskal hiztunen kopurua jeisten ari da. Zergatik, gaur egun Frantzia restatuko lurralde ezberdinetatik, frantses hiztun ugari joaten ari direlako Ipar Euskal Herrira, eta hor erronka bat dagoelako, ez? Ez du zertan mehatxu bat izan, hor erronka bat dago, ez? Eta hor, hain zuzen ere, erronka nagusitako Titok aipatzen zuen bezala, helduen euskalduntzea, nola lortuko den, orain arte ez, aurren euskalduntzean jartzen zen nolabait fokua, planteatu zoiek gaur edo bihar bermatuko dutela Euskal Herri euskaldun bat, baina gaur egungo joera sozial eta demografiko horiek kontuan izanik, ezinbesteko izango da, Ipar Euskal Herrian ere, helduen euskalduntze horri heltzea, baldin eta 54.000 hiztun berri horren erronka lortuko arima da. Unai? Bueno, nik uste Euskararen erakunde publikoak betetzen dituela 21 urte, eta aipatutako inkesta horren emaitzek erakusten dutela ondo egiten ari dela lana. Nik uste berritasun batzuk egon direla azken 8 urtetan edo, batez ere Hirigune elkargoa sortu zenetik, eta hori aipatzen dut zeren, eta iruditzen zaite, 182ak esan izana, Euskarako ofiziala izatea nahi duela, nik uste eskatzen duela lan soziolinguistiko ez gain, baitare lan politikoak, ezta? Eta nik uste elkargoaren, Hirigune elkargoaren lanarekin batera, Euskararen erakunde publikoak ere, saiatu behar zela, begiratu beharko lukela, ze tekla ikutu behar diren horretan ere lan egiteko. Adibidez, orain Mikel aipatzen ari zen, etorkinen etorrera Ipar Euskal Herrira, ez dut hitz egiten Afrikako edo Asiako etorkinez, baizik eta Parisen bizi diren etorkinez ari naiz. Hor, badira beste alor batzuetan hartu daitezken erabakiak eragina izan dezaketenak ere Euskararen bilakaeran, ezta? Adibidez, 2022an atera zuten konpentsazio sistema bat pisu turistikoak nolabait mugatzeko, eta konpentsazio sistema horren bidez eskatzen dutena da pisu turistiko bat egiten baldin bada, bestelako etxebizitza bat txertatu behar da sisteman, ezta? Bertan bizitzeko. Eta nik uste talako ekimenak oso interesgarriak direla, eragina izan dezaketela baitare Euskararen bilakaeran, naiz eta hasiera batean ez itxurarik ez izan, eta goiz bada ere, irrikitan nago ikusteko urte gutxi batzutan zer nolako bilakaera daukan. Eta baitare, nik uste aipatu beharreko gauza bat dela da, lehen aldiz daukagula diputatu ezkertiar eta abertzale bat Parisen, eta zentzu horretan ere, ea koofizialtasunaren eskaera nabarmen gehiengo batez egindakoa inkesta horretan, ea bide ematen zaioan, ezta? Hala ere, akaso, hemen askotan gertatzen den bezala eta bereziki kritika ere egin zenez, arazo nagusiena orain badagoena da, diru gehiago behar dela eta zentzu politikoan, Euskal Hirigune elkargoak esan zuen, Parisek ez baldin badu diru gehiago jartzen, beraiek ere hitzarmena ez dutela gaurkotuko, nahi? Bai, hori kezkatzekoa da, eta, nik uste ailegatu beharko direla akordio batera, eta Parisen eta Baionaren artean beti egon direla halako tensioak, urtero egiten diren kontratuetan, edo 4 urtez egiten diren kontratuetan, diru kontratuetan ere ikusi da, eta gai honetan ere iritsi beharko dira akordio batera, nik uste lan politikoa, negoziazioa, eta esan dudan bezala, aprobetxatzea, baliatzea, horre diputatu bat abertzale eta ezkertiarra daukagula Parisen, nik uste, osagai horiekin espero dute akordio on batera iristea Euskararen erakunde publikoarentzat. Bai, nik uste, hor sekulako erronka dagoela, ez? Eta hor, lehen aipatu dut, ez, Paris bueltati datozen migranten nauzia, baina ez nuke hor fokua, ez? Badirudi orain erronka nagusi eta bakarra hori dela, nik autokritika, Osa, nuke hor bakarri fokoa jarri nahi, uste hor, Unaik berak aipatzen zituela, ez? Zenbait elementu, nire ustez interesgarri direnak, ez? Alde batetik koofizialtasunaren nauzia, lehen aipatu dugu, ez? Sehaskak, matrikulazio dagokionean, emaitza oso onak lortzen ari dela sehaska,
Baina ezin dugu ahaztu oraindik orain ze egoeratan dagoen, ez? Hemen orain iazko analisi mai batan aipatzen genuen, zeruari begira egon behar duela oraindik orain zehazkek, hau da, ea herri urratsen eguraldi ona egiten duen, edo ez, eta herri ekimenaren bitartez lortzen diren nahikoa baliabide, dauden behar hoiei eta dauden erronka hoiei, alden neurrian behintzat erantzun alizateko. Ez hori ezin dugu ahaztu, hor baliabide gehiago behar dira, legeari dagokionen ere aurrera urratsa behar dira, bestelera aipatu dugu, ez? Babes zabal bat duela Euskara, hizkuntza orokorra izan dadin hezkuntzan, planteatzen zuen galdera, babes oso zabala zuela, hor nola emango dira pixkanaka urratsak, zehar lerrokoa izan dadin, eta gero hor badaude beste pare bat elementu, ez? Alde batetik, kultur ekosistema aipatu nahiko nuke, beste erronka nagusitako bat hori delako, ez? Hizkuntza batek, hizkuntza normalizazio prozesu batek ezinbestekoa duelako hizkuntza horrek kultur ekosistema aberats eta osasuntsu bat izatea eskutik, eta esate baterako ikusi dugu Euskal Kultur Erakundeari, estatuak 30.000 euroko murrizketa inposatu nahi diola, 15% murrizketa bat, bihar bertan dago elkarretaratzea uztaritzen, beraz hor sekulako erronka dago, horri nola egingo zaio aurre, eta gero bakoitza bere disiplinatik jotzen du, eta oso interesgarri iruditu zaite, pixu turistikoen bueltan, unaizuk aipatzen zenuen, ez? Azken batean honek, kultur ekosistema oso bat behar du, eta honek behar du herri proiektu bat, ez? Eta hor, jokoan azkenean dagona da, nolako lurraldea eraiki nahi degun, eremu askotan gertatzen den bezala, ez da? Postaleko, herrialde bat eraiki nahi degun, turistei, alfombra gorria jarriko diena, edo alegindukoaren, lurralde plangintza ezberdinen bitartez, lurralde eredu orekatuago batzuk, eta nolabait errotuago batzuk eraikitzen, ez? Eta hor, unaizuk aipatzen zuen bezala, usteet, zehar lerroko auzi bezala planteatu, eta pixu turistiko dagokionean, etxebizitzari dagokionean, eta beste hainbat esparrutan ere, kontuan hartzeko elementua dela hizkuntzaren normalizazioa. Babitzeko 10-20 gutxi dira, eta bestelako kontu batera aipatuko dugu goiz honetan, etxe bizitzaren, lurzoruaren eta hirigintzaren arloko presazko neurrien lege proposamena aurkeztu zuten ikasturte amaieran, EAJ eta zein PSek, eta orain, batzordean, agerraldi ezberdinak gauzatzen ari dira. Han izan dira Euskal Autonomia Erkidegoko etxebizitzen patronaletako kideak, baikorki baloratu dute etxebizitza babestuaren derrigorrezko ehunekoa, 75%tik 160%ra jaistea. Erantsi dute ere ez dagoela behar besteko etxebizitza eskaintza eta produkziorik. Ester Apraiz Eudeleko presidente eta Deorioko alkateak alokairura bideratzen den etxebizitza eskuragarri sustatzea aldarrikatu du. Unai, zu izan zinen ere legebiltzarrean agerraldia eskainiz, eta jakin nahi dugu, nola ikusten duzun urgentziazko neurri hauek, bereziki asko aipatua izan den neurria da, babestutako etxe bizitzaren derrigortasuna, proiektuetan 165%tik 160%ra jaistea. Bai, ala da, hori da neurri deigarriena, 120 murriztu nahi dutela babes publikoko etxe bizitzen erreserba, eta nik uste izar neurri hori ez dagoela batere justifikatuta, zeren eta ematen duten arrazoi bakarra da, oraintxe bertan sustatzaileei ez zaizkiela ateratzen zenbakiak, ezta? Haien garapenak egiterakoan, eta beraz jaitsi egin behar dela 120 babes publikoko etxe bizitzak, hain zuzen ere, etxe bizitza libre gehiago egiteko, eta beraien emaitza ekonomikoak hobeto atera daitezen, baino, ez zaigu esaten zenbat irabazi nahi duten, eta zenbat utzi nahi zaien irabazten. Eta ez da esaten ez da ere, sustatzaileek dirurik ez galtzeko jada hartu zela neurri nahiko potente bat duela 3 uda, hain zuzen ere, babes publikoko etxe bizitzen prezioa 14% igo zenean. Eta neurri hori, izan zen modu bat aurre egiteko etxe bizitzaren eraikuntza kostuen igoerari. Claro, handik ona, etxe bizitzaren eraikuntza kostuek ez dute asko egin gora, IPC-arekin o KPI-arekin batera igo dira, eta beraz, uste, neurri hau, babes publikoko erreserben kopurua 120 murriztea, dala eraikitzaileei eta sustatzaileei egiten zaien opari bat, eta hain zuzen ere, normala da, orain aipatu den bezala laburpenean, pozik atera izana agerraldi hauetaz. Nik uste, esaten dutela
badaudela planifikatuta zenbait etxe bizitza, eta ez direla garatzen, hain zuzen ere, zenbaki horiek ez direla egokiak sustatzaileentzat, eta nik uste ez dela aipatzen kasu gehienetan arrazoia ez dela hori, baizik eta espekulazioa. Espekulazioaz ez da ezer esaten lege honetan, eta nik uste aurre egin behar zaiola lege berri batetik. Espekulazioa esaten dudanean zer esan nahi dut? Batez ere, ez dut hainbeste hitz egiten espekulazio finantzieroaz, hori ere badago, baina horren eskumenak behar bada gehiago daude Madrilen edo Bruselan, baina badago beste espekulazio bat lurzoruaren inguruan, eta beste bat hirigintza plangintza aprobatuta dagoenean jada, sustatzaileek egiten dutena da normalean edo askotan itxarotea, geldotzea prozesu osoa, batzutan dauzkatelako hirian bertan beste promozio batzuk eraikitzen eta beraz nahiago dute promozio horiek saldu eta orduan egin ondo datorkienean aprobatuta dagoen beste auzo berri hori, eta beste askotan izaten da, besterik gabe nahiago dutelako itxaron ea prezioek gora egiten duten, eta momentu horretan eraikitzea, ezta? Bete ordez hirigintza planak ezartzen duen data. Eta nik uste espekulazio horren kontra ere zenbait mekanismo daude, nik proposatu nuen esate baterako Nafarroan dagoen bezala, badaude plan batzuk iraungi egiten direnak, egiten ez badira, garatzen ez badira, nik uste talako mekanismoren bat aplikatu beharko litzatekela ere Euskal Autonomia Erkidegoan, baina ez dago inolako borondaterik EAJ eta PSren partetik, eta zentzu horretan, baina nik uste legea ez dagoela bat ere justifikatuta, ez da proportzionala ez da ere, zeren eta etxebizitza sailburuak jada esan du publikoki arazoak ez daudela ez Araban, ez Bizkaian, ez Gipuzkoan, daudela oso puntualizatuta edo oso kokatuta Bilbon eta Donosti inguruan, bereziki Donostin, eta beraz ez zait iruditzen ere proportzionala denik, eta zentzu horretan, baina nik uste nahiko lege kaskarra dela, eta datu batekin bukatuko dut. Legeak berak esaten du 3 urte barru berrikusi daitekela. Iruditzen zait nahiko eskusatio non petita interesgarria, lege guztiak berrikusi daitezke 3 urtetan, ez da? Lege honen testuak bada espada, nik uste ez daudela oso ziur egiten ari direnaz, eta horrexegatik esartzen dute koletilla hori, ez da? Nik uste nabarmena dela edo azpimarragarria. Agerraldian baita ere azalpen mardulak eskaini zenituen prezioen inguruan, ez dakit gehiegitxo esate ote den, baina etxe bizitzaren bueltako burbuila baten inguruan gabiltza gaur egun? Unai? Ez dizut oso ondo entzun moztu zedelako peli, baina uste dut galdetzen diazula ea burbuila berri baten atakan gauden, ez da? Horixe bera, bai. Eta nik uste posible dela. Izan ere, uda honetan konfirmatu egin da etxe bizitzaren prezioa dagoela EAen eta Hego Euskal Herri osoan inoizko punturik altuenean, hori ere nahiko bitxia da, ezta? Zeren etxe bizitzaren azken prezioan sustatzaileen irabaziak altuagoak dira, azken prezio hori altuagoa denean, eta beraz, orain da unea, non sustatzaileek diru gehien irabazi dezaketeen, eta justo orain murriztu nahi dute babes publikoko erreserben kopurua 20%. Nik uste datu horiek erakus dezaketela burbuila baten atarian gaudela, eta batez ere alokairuaren alorrean. Alokairuaren alorrean, azken 7 urtetan gutxienez 27% igo dira alokairuaren prezioak. Hori konparatzen baldin badugu, gure soldaten igoerarekin, gure soldatak igo dira gutxi gora bera azken 7 urtetan 17% inguru. Horrek esan nahi du, batez ere alokairuan dauden maizterrek jasan dutela pobretze bat 10%, ez da? Hori oso nabarmena da, eta nik uste hori ere mugatzeko neurriak beharko genituzkela. Jaurlaritza ari da atzeratzen alokairuaren prezioak kontrolatzeko sistemaren ezarpena, eta inkluso aste honetan ikusi dugu nola Madrilgo etxebizitza ministroak pixkat atentzioa deitu dien batez ere Bizkaiko eta Arabako aldundiei. Uste hor zerbait egin behar dela eta egin behar dela jada, ezta? Eta gogorarazi Euskal Herrian badauzkagula ja udalerri batzuk non alokairua mugatuta dagoen, eta hain zuzen ere Ipar Euskal Herrian gertatzen da. Lapurdiko 24 udalerritan mugatu zen alokairua,
pasaden abenduan, oraindik oso goiz da esateko ea ondo doan neurria ala ez, baina egia esan, Biarritz edo Baiona bezalako hiri garestietan alokairuan mugatuta dago 12 euro terdira metro karratua, eta Donostin iaia 20 eurotan dagoeneko, beraz, espero dut lehen bailen esartzea neurri hori, ea burbuila hori estanda egin baino lehen, zera desinflatzen, despustutzen dugun. Mikel? Bai, uste dute ezin hobeto laburtu duela, ez? Baina hor, baude zerbait gehitzearren, lege egitasmo hau bultzatu dutenean, etengabe aipatu dute presa, ez? Etxe bizitza larrialdi batean gaudela orain denek onartzen dute, ez dezagunaztu orain dela gutxi Euskal Oasiaren erlatoak zabaltzen zutela, baina, jada, egin den lan sozialari esker jada onartzen da arazo bat egon badagoela, baina, uste dut, unaik aipatzen zuen bezala, lege egitasmonek ez diola erantzuten behar dan neurrian behintzat larrialdi horri, ez? Eta hor, niri, agerraldi ezberdinak entzun da, niri nolabait nabarmendu konuken kontzeptua da presa, ez? Uste presa dela nolabait bai formei dagokion eta bai eta eduki dagokion ere mai gainean jarri den elementu zentraletako bat, ez? Alde batetik, kuriosoa da, formei dagokionean, gogora ezagun ez dela ohiko lege egitasmo bezala aurkeztu, baizik eta urgentziaz tramitatu dela. Zertarako, bain zuzen ere, beste okerez banago, hirigintzaren bueltako txosten ezberdinak, hau da, kontrol ezberdinak, hoiei danai iskin egin ala izateko. Ez? Eta kuriosoa da, presa aipatzea, ikusten degunean, beste zenbait kontutarako, beste zenbait neurri sartzeko ez dutela aparteko presarik izan. Ez dezagunaztu, jada, orain dela okerez banago hamarkada bat onartu zela etxebizitzaren legea Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, eta hor bazauden elementu interesgarri batzuk, ikusi dugu horiek gauzatzeko ez dela presarik izan, edo ikusten dugu esate baterako, referentzia indizea Estado Espainoleko etxebizitza ministerioari bidaltzerako garaian, Araba eta Bizkaiak oraindik ez dutela bidali. Beraz, hor ez dago aparteko presarik, naiz eta jakina den, ez dela hain komplikatua hori egitea, ezta? Eta eduki dagokionen ere, agerraldi ezberdinetan sumatu duanez, presa hori da, nolabait txertatu nahi dena, ez? Udalen hirigintza planak eta herrietako plan orokorrak jakin badakigu zer nolako garrantzia dute, nolabait zoru bat sartzen dutelako, arau partekatu batzuk mahai gainean jartzen dituztelako, eta nolabait lege honen bitartez, hoiei ere iskin egin nahi zaie, eta nolabait logika hori gainditu nahi da, oztopo gisa irakurriz, eta nolabait gehiago eraikitzeko ateak eta baldintzak mahai gainean jarriz, ez? Eta usteet, horren aurrean, unaik ja aipatzen zuen, ez? Usteet ezinbestekoa dela, bizitzako funtsezkoa diren beste zenbait esparru estrategikotan bezala plangintza demokratikoak egitea, eta horrek eskatzen ditu bi elementu bat, plangintza bat egitea, hau da ez, presakeriz aritzea, baizik eta ikuspegi orokor batetik eta beste lurralde ezberdinetako errealitatea kontuan hartuz egitea plangintza horiek eta bi demokratikoa izatea, hau da, herri erakundeek izatea lidergoa eta etxebizitzari dagokionen ere, merkatu deitzen zaien gutxiengo privilegiatu horren interes arbitrarioen menpe ez aritzea. Beraz usteet, presen aurrean hor jarri behar dela fokua. Gure saioaren amaierarantz heltzen goazela guziz bestelako kontu bat aipatuko dugu, horretarako gurekin daude Iker Gurrutxaga eta Jon Garate, egunon? Egunon. Kontxari buruz hitz egin behar dugu, igande honetako zita, eta horreitaraziko dugu, estuetan estuena izango dela leia Kontxako banderan, gizonezkoen bigarren jardunaldia, zigor bat arteko denbora berarekin abiatuko baitira Zierbena eta Orio, nesketan arraun lagunak nagusitasunez aurreratu da, Jon Telleria lankideak, xetasunak jaso zizkigun pasaden astean. Kronometroak 3 segundoko tartea erakusten zuen lehen jardunaldiaren amaieran Orio eta Zierbenaren artean, Oriotarren alde, baina azken hauek estropada asterako jasotako zigor baten ondoren ia denbora berean ekingo diote banderaren lehiari datorren igandean. Idan ez datizunen bandera hori jatea eta penalizazio idagazula bizkat burua martxan azteia, salidako minutua falta zaizunen. Eta, ondo da jakitia, baina, zantzillo sartu hori maigura sartzeko izango zen, eta listo, onartu inberda, tragatu inberda, eta hortxe gaude. Gorka Aranberri Orioko patroia kexu zigorrarekin, baina bigarren igandera begira entzun genuen berehala, parez pare eta denbora berean bigarren jardunaldian azkarrena denarentzat izango da bandera. Eta 3 segunduko bentajakin jun balin baginan, ez dira bentajak.
dan aldeko eukitzia hobia izatea, baina zentesimetan gaudenen aurretik bali makinan no atzetik izan dare, eta alaxe gaude, bigarrengo igandea opzioekin aldatzea, opzio realakin, eta bigarrengo iganden irabazteunak eramago bandera, eta aste honetan beste tuerkai beste buelta bat eman, eta urrengo iganden prestetorriko gehiago bandera bila. Emaitzarekin eta bigarren iganderako aukerekin pozik Urda Xantepara Zierbenako arraunlaria ere. Alde hori kudeatzea zaila da, ez dago kudeatzerik, estropada irabazi behar da bai edo bai, eta bueno, sinesteko astea, gustora entrenatzeko astea, osatzeko astea, eta datorren igandean dena emateko prest. Horrezko txandan, eta zergatik ez banderagatik leian Bermeo ere izango da, 6 segundo eskexera izango baitu Altxor preziatua, Inigo Larrinaga Bermeoko patroia. Gaurko helburu azkanen pixik urtet izan, ezta? Eta bueno, baki hau honek potente da bizela, baina 6 segundo ez da estropada irabazitxe, ezta? Orduan gurrengo domekan irabaztea urtengo, eta ia zaurteten da ben. Arraun bigarren txandan egin duen Donostiarrak osatuko du ohorezko txanda. Nesketan Arraun lagunak Donostiarrek erdiera bakita utzi dute bandera, itsaso zakarra olatuak edo alakoren bat beharko dituzte Tolosaldeak eta Oriok bandera lortu nahi badute. Nerea Perez, Tolosaldea, Maider Etxaniz, Orio. Estropada oso ona indeula, gu baino gehiago izan dira, eta ez dago ez dituzte ez derrindeun nigola faiatu esateana, así que bueno, gehiago izan dira, eta ez dago gehiago. Eta hurrengo igandai bera, 10 segundu dira, egia da asko dala, baina bueno, gu saiatuko geha gure lana ondo iten da, aber suerte pixka dakaun. Gure helburua gaurkoa nagusia txartela lortia zen, bagenekin gure lan iten baldin genuen aukera asko genitula irabazteko, hortateaga, eta hola xen. Hain zuzen, aipatu nahi dugu zuekin, ea zer nolako aurre ikuspenak dauzkazuen igande honetako estropadetarako. Aipatzen dute, adituek, tarte guzti horiek murrizteko, are murritzauak izaten direla itsasoa zakarra denean, eta aurre ikuspenak horretarako badaude. Bai, nik ez dut begiratu, baina diote itsasoa... Ez da inbesterako, metro eta erdi markatzen du. Baina bai. Olatua behintzat aurreko astean olaturik ez, eta honetan olatu pixka bat izango da. Bai, eta gero ikusi behar da ez, bakoitza zekaletan egokitzen den, azkenean gizonezkoetan aipatu dugu, diferentziak uskeria bat direla ez, Zierben eta Orio bate batean daude, eta Bermeo ere ez dago urruti, esan nahi du 6 segundu dira, kale ona, kale txarra tokatu ezkero, horre edozer pasaliteke, emakumezkoetan bai, Arraun lagunak tarte gehiago duela, baina hor ere leia politia ikusi dezakegu, bigarren posturako esaterako, ez, Orio eta Tolosaldearen artean, eta bueno, ikusiko dugu, leia estuak printzipioz, gizonezkoetan aurre ikusten da, baina emakumezkoetan ere espero. Emakumezkoetan ere ez deskartatu, ariketa olatu aldin badaude, eta nik uste gainera hori aurreko igandean bi patroiek, bai, Tolosaldeko Nerea Perezek eta bai Orioko Maider Etxanizak ere, estropada bukatu orduk esan zutela datorren astean itsasoa. Zergatik esan zuten hau, badakitelako Donostia Arraun lagunakek batez ere, eta Joan Altsuetek bereziki aurten itsasoarekin sufritu egin dutela. Naiz eta gero itsaso handiko estropadaren bat irabazi duten, Hori ere ez da, badirudi orain itsasoarekin soilik, itsaso zakarra baldin bada soilik irabazi behar dutela. Txarrek alterako dela, ez? Txarren. Bai, baina dirudiela hain besterako izango dela, eta ez dut uste besterako denik lesioak eta izan zituzten demoraldi hasieran Donostia Arraun lagunak eta hori ere ez dugu ahaztu behar. Eta gizonezkoetan nik uste dut kalea izango dela gakoetako bat, eta nik eskertuko nukera da aldamenean izatea Orio eta Zierbena, eta beste puntan izatea urrutixiago izatea Urdei bai. Beren arteko gerra horretan Urdei bai isilik, zer egiteko gai den ikusteko. Nik uste dut hori izaten dela gakoetako bat. Aldamenean, justu baldin badaude, hiruak elkarren ondoan, eta Urdei bai erdian, Urdei baikoek, nik uste dut aukera gutxixiago izan dezaketela. Lehia iztu ikusten dela. Proposamen aski hona da, baina baita ere galdetu nahi dizuet, hor polemikaz bada ez da kontxa, eta azken urte honetan, polemika izan da Zodiakak, ramparen ingurua, zuek nola ikusi uzauzi hau? A ber, aspalditik argi dago, Donostiako, Kontxako banderak askoz ere, antolakuntza askoz ere zorrotzagoa dela, ez? Gainontzeko ligako estropadekin alderatuta. Gero,
ni ez nator bat nator arraunlariekin, oso zorrotzak direla, baina egia da, balin badakizu ez, ja urtetik urtera geroz eta zorrotzago jartzen ari dira, balin badakizu hain zorrotza direla, kaso ez arriskatu eta ez sartu biontzi eremuan, ez? Zuarekin jolasten dena erra egiten da, hor ez dago esterik, eta bueno, nik uste dut hor batez ere, Kontxari dagokionez, hartu zirela neurri batzuk pandemia garaian, orduan txalotu egin zituzten, ari dira arintzen pixkanaka kontuz, aurreko urtetan esiturak eta tela beltzak egon ziren arraunlarien inguruan, horiek ja kendu dituzte, behintzat ja tela beltzik ez dago, hau da, arranplan sartu ezin dute denak sartu, baina behintzat ja ikusgarritasun hori berreskuratu da. Bueno, hor nik uste dut presioak, talden presioak eta herriaren presioak nik uste dut iraziko duela, eta berez ere arranplako guzti hori berreskuratuko dela. Baina egia da gero antolatzeko eta oso ere zaila dela, eta, karo, gero gertatzen direnak. Denek ezin dute errez iritsi trainerorekin uretara, 16 traineru dira, hori guztiak kontuan hartu behar da. Ez da polita, baina, bueno, neurri horiek zerbaiteatik hartu dituzten. Niretzako garrantzitsuena da, arraunlariak arranplara ateratzeko eskubidea izatea, hori bai. Ze hori gabe bai ez dagoela, ez du zentzurik. Donostiako estropadak nolabait ere urte guztiko lana saritzen du. Azken galdera, igandeko emankizuna zer dutan hasiko zu? 10:00 guk hasiko dugu zuzenekoa 11 gutxietan, baina 10:00 hasiko gara dagoeneko dokumentaltxo batekin, ez? 1939an hori kendu zioten bandera baten inguruko dokumentalarekin, eta gero ja guk hartuko dugu, eta hor hasiko dugu emankizuna. Vale, azken galdera bat, ez dugu analisin baira ekarri nahi beste aipagai hau, baina Mikel eta Unai zuek baduzu favoritoren bat? Nik ez daugat ideia arrastorik ere arraunaren inguruan, ni saietuko naiz Ernairen traineruan parte hartzen. Hori da nire referentzia bakarra iganderako. Imaginatu ni, Mikel, egon naiz begiratzen ea Arabako ze talde dagoen, eta ez dut topatu hortxe. Bueno, behintzat, Araba inguruan dago Euskal Federazioaren... Bai, Legution. Putzu handi bat. Legution. Putzu handi bat. Ez da... Opa, Legutio orduan. Nik galdera bat egin nahi dizuet denoi. Zuen herrietan, denonetan, badagoela bandera horiren bat. Bai. Justu gainera gara eta gainontzeko egunkariak erosten direneko. Iragonan ez du sinisten, Irunen badakit badagoela. Belauntzan seguro ez. Bai, karan. Badenbora gainera etorri zaigu, Iker Gurrutxaga, Jon Garate, Unai Fernandez de Betoño eta Mikel Urdangarin, mila esker goizonetan gurean izategatik. Zuei eskerrik asko. Goizeko 10:00 dira, azken orduaren berri izan berra dugu, Sabadeleko kontseiluak eman du erantzunea, BBVaren eskaintzaren bueltan eta aho batez baztertu du eskaintza nahikoa ez dela iritzita, horiek ala akziodunei, Bizkaiko bankuaren proposamena ez onartzea gomendatu die, Aritz Santamaria, egunon? Egunon, joan den iraiaren 5ean, balore merkatuaren batzorde nazionalak, BBVaren opa onartu bazuen ere, hori da Banko Sabadeleko Administrazio Kontseiluaren gomendioa. Ez onartzearena hain zuzen ere. Banko Sabadeleko Administrazio Kontseiluak azaldu duenez, akzioak erosteko eskaintza oldarkorra da eta ez du bankuaren akzion berezko balioa behar bezala jasotzen. Banko Sabadellen proiektua eta akziodunarentzat bakarrik etekinak sortzeko aurreikuspenak nabarmen gutxi esten dituela azpimarratu dute. Kontraprestazio ez omen da nahikoa, Banko Sabadellen funtsezko baliotik urrun baitago eta ez duela balio horren gaineko kontrol primarik argudiatu dute. Ekonomia kontuak izpide, KPI-a 10% hasi da abuztuan Euskadin eta iazko datuekin alderatuta inflazioak 2,8%ko igoera izan du. Bestalde, Estatistikako Instituto Nazionalak ostiral honetan argitaratutako datuen arabera, 2025ko lehen 8 hilabeteetan prezioak 2,1% igo dira Euskal Autonomia Erkidegoan. Gazako sarraskiak ez duetenik, izan ere Gazako 53.000 biztanleek etxea galdu dute Israelgo ejertzitoaren erasoen ondorioz. Horietako asko kanpin denetan bizi zirela.
Gazako hiria usteko planaren beste zutabe bat etxe bizitzak suntsitzean datza. Erakinak bota ez ezik, kanpindendak ere masiboki eraso dituzte eta ondorioz, esan bezalase, 53.000 gazatar etxerik gabe gelditu dira. Datuak izpide, azken astean Israelgo ejertzito sionistak 12 dorre bota ditu, 12.000 gazatarren etxeak erabat suntsituz. Hori gutxi ez, beste 120 eraikin behera bota dituzte, zeinak 7.000 gazatarren etxe bizitzak ziren. Beste hainbeste etxe bizitza kalte handiak izan dituzte bombardaketen ondorioz eta 30.000 gazatar haien etxe bizitza utzi behar izan dituzte. Kopuru horiei gehitu behar zaie, suntsitu dituzten 600 kanpin denda baino gehiago. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidetan bada jazorarik, Aritz? Aipatuko dugu istripua egon dela, Azortzi errepidean eta Basaurin trafikoa motela dela eta beste istripu baten berri eman behar dugu, izan ere A1 errepidean, Irungo norantzkoan, bada egonda istripua eta Gasteiz erregunetik gertu trafikoa ere motela da pegi. Ba, adibili.jatatik igaro behar izan ez gero, eguraldiaren nondik norako guztiak, Ikerri Barluzeak. Sosegatu ezinek jarraituko du eguraldiak ostiral honetan ere. Goizean hodei asko izango da lurralde osoan, baina bereziki Kantauriar isurialdean. Bertan gainera euri txiki pixka bat ere izango da, bereziki mendi inguruetan. Ego isurialdean goizean goiz hodeiak ugariak izanagatik, goizean zehar ostarteak nagusituko dira eta bertan giroa atsegina izango da. Arratsaldeko lehen orduetan Kantauriar isurialdean ere eguraldi lasaia nagusituko da, ateri egongo da eta ostarteak nagusituko dira. Gauean ordea berriz ere hodeiak ugarituko dira, zerua estaliko da eta euri pixka bat ere izango da. Ego isurialdean arratsalde guztian zehar ere giro lasaiak jarraipena izango du. Haizeak aldakorantzean joko dugu izan, arratsaldean ipar-mendebalderarekin eta bizitu egingo da. Temperatura minimoek antzeko jarraituko dute, 13 eta 17 gradu bitartean joko dute goia. Maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 19 eta 21 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 21 eta 26 gradu bitartean, temperatura freskoenak kostaldean neurtuko dira, altuenak aldiz herriberan. Ba, hauexek ostiral honetan nabarmendu beharrekoak eta joan aurretik agurtuko ditugu bigarren kafeako kideak, Goiuri Azeiza eta Inigo Asensio, egunon, zer moduz? Egunon. Ze ondo, ze sinkronizazioa. Bai. Berriro, egunon? Egunon? Egunon, berriro, natural egingo dugu, Pegi, zuke agurtu. Egunon? Egunon. Ondo, zelako esperimentua. Baina jakin nahi dugu baitare gaurko saio honetan nolako kontuak izango dituzuen aipagai? Tira, Oiana Maritorena gurean da, eta berarekin kafe hartuko dugu, berarekin, eta beto esan da, Itziar Frago aktore eta zuzendariarekin, Oianak arte eszenikoen agenda ere karriko du gurera, eta estreineko podcasta dugu, Goiuri. Bai, lehen aldiak izena du, eta Pablo Zurutuzaren gidaritzapean sortutako podcasta da, eta gaur lehenengo atala entzungo dugu. Hori da, lehen aldien inguruan, lehen aldi sortzaile eta bestelakoetan entzungo du entzuleak eta harrapatuko dugu. Marcos Terinekin ere Argentinara joango gara, beran dago eta gu aruntza joango gara, ze Milei pixka bat galduta dabil, Horixe, guk galdera bakarra egingo diogu Marcosi, izango diogu. Marcos, ze demontretan dabil Milei, eta berak erantzun dezala. Duela hilabete pare bat izan genuen gurekin eta peronismoa iaia hiltzorian zegoen eta bapatean peronismoa indartuta dabil Argentinan. Tira, aztertuko dugu berarekin Argentinako egoera politikoa eta Goiuri LEP ere aurkeztuko dugu hor. Bai, LEP ezagutuko dugu, lengoaia eszeniko berriak programaren edizio berriak gaur hasiko baita Agoitzen. Eta gauza asko dituzte kontatzeko hemen, arte eszenikoen inguruan. Ba horixe, Pegi, gaurko menuan daukaguna. Bikain, guzti horiekin gelditzen gara, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri. Eta gure partetik besterik ez joateko tenore aldu zaigu, ondo segi, egun politia izan, aio! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.
Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera iritsi da ostirala, mantalak etxera iritsi da asteburua eta beraz parrandarako ordua. Eta parrandarako aitzakia ezin hobea izango dugu asteburuan Kontxako bandera. Estropaden egunik garrantzitsuenetakoa izango da. Igandean ospatuko da banderaren bigarren jardunaldia. Kontxako banderaren lehenengo jardunaldiak ikuskizun ederra eskaini zigun. Arraun lagunakek emakumezkoetan favorito faktoreari eutsi zion eta Tolosaldekoarekiko 10 segunduko aldearekin abiatuko du bigarren jardunaldia igandean. Gizonetan gauzak parekatuta daude eta Zierbena eta Orio izango